Egunon, egunon guztioi eta ongi etorri, ez zelako sarrera, Bai, itzela. Neurrikoa. Bueno, ongi etorri, pantailak berak esan digu moduan, Ziberleia FP Euskadira, Eusko Jaurlaritzaren, Hezkuntza Saileko lanbida heziketako sailburu ordetzak antolatutako zibersegurtasunaren lehiaketara. Eta gaur, nerea, egun berezia da guretzat. Lehenengo edizioaren finalean baikaude. Bai, lehiaketa hau orain dela 2 hilabete hasi zen eta bertan lanbide heziketako goi mailako ikasketak egiten ari diren ikasleak parte hartu dute. Eta gaur final handia izango dugu hemen, paraleloki gainera zibersegurtasunaren sektoreko erreferentziazko pertsonak eta enpresak izango ditugu baita ere. Duda barik, ekitaldi berezia izango da gaurkoa. Utziko diazu esaten ekitaldi pixka eta raro ere izango dela? Baina hitzaren zentzurik onenean gero, Bai horixe, gutxitan ikusten dugun ekitaldi horietarikoa. Izango da, une honetan hasi berri dena. Baina ez gaitezen gehiago luzatu, gero kontatu behar dizkizu egulako kontutxo gehiago, eta eman diezaiogun hitza gaurko anfitrioietariko bati gure artean dugulako, Jokin Bildarratz, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburua. Aurrera. Bueno, egunon guztioi, nik arraroa baino esango nuke desberdina. Eta hau da lanbide heziketa. Norbaitek galdetu dezake eta nun gaude. Eta seguruenik nei iruditzen zait leku honek deskribatzen duela lanbide heziketaren ezaugarrienetako bat, eta da errealidadera egokitzea. Es decir, creo que todo lo que estamos viendo, más que raro, es diferente, y esto es la formación profesional, algo diferente. Eta zergatik da zerbait ezberdina edo ze ezaugarriak biltzen ditu lanbide heziketak? Errealidadera egokitzen dakiela. Eta lehenago, Javier Diegezek gero itzingo digula, bera komentatzen zian. Orain dela 6 urte, lanbide heziketan ez genuela ezer ziberzaintzaren inguruan. Eta momentu honetan, dauzkagu 4.000 bat ikasle honen inguruan, lanean. Gaur izango ditugu 5 talde lehian, eta baita ere 5 talde hauek izendatzeaz gain, baita ere gogoratu beharra daukagu, prozesu honetan, lehiaketa honetan 280 bat ikasle hartu dutela parte. Gero, aiatu dira 5, horrela, azkenean salkatu inberdia, lehiaketa bada, eta hemen bai dauzkagula, bai Erandiotik, bai Durangotik, Maristak ikastetxetik bitalde dauzkagula, edo Azkoitiko baita ere Izarraitzetik ere baditugula, edo baita ere Galdakaoko Andramari baita ere ikastetxetik badaukagula beste talde bat. Pero esto de que nosotros ya seamos capaces de adecuarlos a las necesidades que tenemos y que la formación profesional sea uno de los líderes, y la FP vasca uno de los líderes en el ámbito europeo, a la hora de saber responder a las necesidades que tiene el mercado. Este es un tema muy importante. Por ejemplo, ahora que estamos con la Champions, bueno, pues el otro día me tengo que ver el partido de la Real, que normalmente siempre gana. Le tocó el Paris Saint-Germain y bueno, pues tuvo algún problemilla. Es decir, pero yo quería hacer una inscripción para un mes. Nosotros vamos a Internet continuamente y damos nuestros datos. Sacamos la tarjeta y damos nuestros datos. Claro, al final la desconfianza te lleva a crear una tarjeta virtual
para que trabajes de otra manera y al menos no pongas todo o gran parte de tu patrimonio en la nube o tengas un aspecto de debilidad, ¿no? Honekin esan nahi dutena da, ziberzaintzaren inguruan eta formazioen inguruan izango diran aukerak izugarriak direla. Zergatik? Baita ere, gero, aipatuko zaigun bezala, baita ere badagoelako hainbat jende, hemen egon daitezken ahuldadeak aprobetxatu nahian, eta momentu honetan egon daitezken bai delitoak edo bai horrelako elementuak eragina izugarri eduki dezaketela, ekonomian, geopolitikan edozein erata. Denok ezautuko duzue enpresaren bat, non gelditu behar izan dudula bere produkzio osoa, izan duelako nolabitako eraso bat. Beraz, y el teneros trabajando en estos ámbitos, verdaderamente yo creo que nos llena de orgullo, porque sobre todo estamos viendo y siendo capaces de responder a las necesidades de la sociedad. Y esto es una de las características principales de la formación profesional vasca, saber responder a las necesidades que tiene el mercado. Y por eso, gran parte, muchísima parte, la mayor parte de la gente que finaliza en la formación, sus estudios en la formación profesional vasca, consigue también un empleo. Beraz, zorionak proiektu honetan lanean aritu zareten guztioi. Animo, lehen aipatu dituten 5 talde horiei, batzuk eizean, beste batzuk baita ere defentsan, hor zaudetelako lanean. Baita ere, 280 pertsona hartu duten, 280 pertsona horiei, ikasle horiei, eskerrak eta nola ez. Eskerrak ikastetxetako irakasle guztiei bereek iten dutelako posible egunero lanbide heziketan lanean aritzea. Eta bukatuko dut hasi naizen bezala. Edifizio honek ezberdina den honek zer erakusten du? Lanbide heziketak zer du? Motivazioa, ilusioa, aurrera begirako proiektuak, baita ere memoria ikusiz, lehenagokoa ikusiz, etorkizunikoa erakusteko, beraz, zorionak, eskerrik asko, eta goza dezazuela gaurko jardunaldiaz. Animo. Eskerrik asko, sailburu jauna. Bueno, Jokin Bildarratzek aurreratu dizkigu, gaur hemen eman behar ditugun, hainbat datu eta hainbat kontutxu, eskerrik asko, zinez. Jokin Bildarratzen hitzen ostean, joan gaitezen pixkanaka zibersegurtasunean eta honek duen garrantzian pixkanaka murgiltzen. Horretarako, zer hoberik ziberzaintzako zuzendari nagusiaren hitzak entzutea baino. Datorrela gautza gainera Javier Dieguez jauna, aurrera. Eskerrik asko. Bueno, egunon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, egunon sailburu jauna, lanbide heziketako adiskideak, ja aspaldidanik egon gara elkarrekin lan egiten zibersegurtasuna garatzeko hezkuntza munduan. Eta, bueno, prestatu nuen zer formalagoa, baina zibersegurtasunean badakizuenez, beti adaptatu behar gara. Orduan, nik ikuste dute ze motetakoa den gaurko testu ingurua, eta, bueno, paperak utzi, eta beste moduko hitz egingo dizuet. Bueno, permitidme, a pesar de que ya se me ha presentado, que os explique muy brevemente qué es la nueva Agencia Vasca de Ciberseguridad, Ciberzaintza, que se ha creado solamente hace 6 meses. Aunque en septiembre yo entro en la agencia ya como primer empleado, mis compañeros y compañeras entraron en noviembre.
algo muy reciente. Es una capacidad que el Gobierno vasco ha decidido que era necesaria porque veníamos trabajando ya 6 años en todo lo que tiene que ver con el sector empresarial, con la parte de I+D, etcétera, pero había retos de la sociedad vasca que no se podían abordar desde la adscripción orgánica que tenía en aquel momento la ciberseguridad en el Gobierno, que era desarrollo económico. No podíamos llegar a la ciudadanía ni tampoco a las instituciones públicas. Entonces, se vio que era necesario hacer un cambio y se creó la agencia, para de ese modo conseguir un esquema de protección transversal. El Gobierno vasco tiene muy claro que la lucha contra las ciberagresiones, de la naturaleza que sean, en solitario no se pueden ganar. Entonces, vimos que el esquema institucional de Euskadi pues tiene cierta fragmentación, tenemos unas diputaciones, tenemos unas ciudades, tenemos el propio Gobierno y sus departamentos, y no había nadie en el centro viendo qué estaba pasando y que lo que afectaba a uno podía propagarse a otro, porque es que además están interconectados, ¿no? Entonces, al margen de todo esto, bueno, Ciberzaintza pasa a ser adscrita al Departamento de Seguridad. Y esto me sirve para enganchar con qué está pasando con la ciberdelincuencia en Euskadi, ¿no? Llevamos viendo ya durante unos años que los índices de ciberdelincuencia están estables. De la delincuencia tradicional, están estables, ¿no? No se mueven, incluso bajan un poco y tal. Sin embargo, en lo que tiene que ver con el cibercrimen, crece en Euskadi más de un 30% anual. Acaban de publicarse hace nada la estadística delincuencial de 2023, que dice que ha crecido frente a 2022 un 38% la ciberdelincuencia en Euskadi, principalmente de estafas. Eta, bueno, ze eragina duen ziberkrimena gizartean, aipatzeko bi datu emango dizuet. Ziberkrimena herrialde bat izango balitz, global ekonomian, hirugarren ekonomia izango litzateke soilik, Txinaren eta Amerikako Estatu Batuen atzetik. Eta, bueno, eta bigarren datua da, ziberkrimenak pertsonen, drogen eta armen trafikoak elkarrekin, baino ia bi aldiz dirua mugitzen duela. Ikusi dizuenez, ez da gauza koiunturala edo txikia, baizik eta eragin handia duena munduko ekonomian. Hace unos años, bueno, nos decía el sailburu de Hezkuntza, ¿no? Que no había, hace 6 años, 7 años, no había en la FP, no había especialización en ciber y tal, ¿no? Pero es que hace poco la imagen que teníamos del ciberatacante era una persona normalmente joven que lo hacía por diversión o por notoriedad, en sus círculos a lo mejor de frikis, ¿no? Permitidme la expresión a mí que llevo toda la vida trabajando en esto, ¿no? Sin embargo, ahora ya no es así. Esto es una industria oscura que mueve cantidades enormes de dinero y que además tiene unas motivaciones muy claras, ¿no? Principalmente 4. Una que tiene que ver con el beneficio económico, estafas, espionaje industrial, bueno, todo este tipo de cosas que consiguen un rédito económico. Ataques entre gobiernos de estados para conseguir una mejor posición geopolítica o para desinformar a la sociedad atacada. Activismo por alguna causa, que puede ser de índole ecológica, de índole política, de índole religiosa, de cualquier otra índole, activismo, y me dedico entonces a atacar a aquellos que opinan de una manera diferente a la mía. Y también agresiones a las personas por su condición. Se oye hablar mucho del acoso, del bullying, cuando tiene que ver con la parte, digamos, escolar, pero hay acoso de muchísimas naturalezas, ¿no? Entonces, como os digo, esas son las 4 motivaciones principales de este tipo de actividad, ¿no? Y bueno, luego está la parte, digamos, de las oportunidades, de cómo la ciberseguridad me puede a mí ayudar a conseguir pues, integrarme en la sociedad laboral, tener un trabajo de calidad y además un trabajo que no va a desaparecer como otros trabajos con este cambio de la sociedad parece que están desapareciendo. Bueno, pues esto de la ciberseguridad, los trabajos digitales no van a desaparecer, se van a incrementar incluso, ¿no?
Entonces, en ese sentido, Euskadi yo creo que es un lugar fantástico para aprovechar estas oportunidades. Pensad que los datos dicen que tenemos en el territorio una concentración de empresas y de profesionales de ciber que es el doble de la media del Estado y el triple de la media de la Unión Europea. Tenemos empresas y organizaciones de todo tipo, de producto, de servicios, de centros tecnológicos, tenemos centros educativos reglados, pero también no reglados, ¿no? Tenemos alguno por ahí que hace reskilling de personas que se quedan un poco fuera de la foto y que quieren volver a reintegrarse en el sector profesional, ¿no? Tenemos también, como os digo, que estas empresas trabajan para sectores sin los cuales la vida no sería como la conocemos. Estamos hablando sector energía, telecomunicación, banca, salud, automoción, aeronáutica. O sea, quiero decir, hay oportunidades profesionales de largo recorrido y además muy interesantes, con sectores además que están en plena transformación. ¿Quién no ha oído hablar, ¿no?, de la transformación que está sufriendo ahora mismo, por ejemplo, el sector de la automoción, ¿no? Los coches se pueden ciberatacar, se puede. Entonces, por eso digo que todo esto, como digo, es contexto, ¿no? Y luego, además, no lo vemos solamente nosotros en el territorio, que Euskadi es un lugar atractivo para desarrollar esta actividad. Tenemos un ecosistema de emprendimiento en ciber que nos trae todos los años 2 o 3 empresas nuevas. Y además, algunas iniciativas, mención en este caso a la Torre Bat, porque el año pasado fueron capaces de atraer 3 empresas de ciber, una de Polonia, una de Colombia y la otra era ¿de dónde era? Del Reino Unido, es verdad, sí, se me había olvidado. Entonces, quiero decir, no es solamente que lo vemos aquí, que desde fuera se percibe que Euskadi es un lugar de oportunidades para este tipo de compañías para entrar en el mercado y para poder empezar a dinamizar y a captar personas, ¿no? Y alguno se preguntará, dirá, joder, sí, muchas empresas, mucha gente, habrá trabajo con tanta gente trabajando en esto. Bueno, pues si tenéis alguna duda os voy dando datos, en 2021, INCIBE hizo un estudio, el Instituto Nacional de Ciberseguridad que trabaja para el Gobierno del Estado, que estimaba, y se está confirmando, que a final de 2024 habría en el mercado 39.000 personas buscando trabajo de ciber. Bien, son muchas, pero se estima que a final de este año las que se van a necesitar son 83.000. Es decir, el doble de las que están buscando trabajo. ¿Se va a poder reducir la brecha? Yo creo que no. Con personas no. Luego hablaremos un poco de cómo veo yo la evolución del sector. Además de eso, se da la circunstancia de que hay colectivos, como la mujer, por ejemplo, que representa aproximadamente el 50% de la población, que está muy infrarrepresentada en este sector. Hacen falta iniciativas para atraer esta fuerza de trabajo al sector. Actualmente se estima el número de mujeres en este sector en el 18%. Son muy pocas. Hay compañías, incluso, como decía antes, que están identificando esta carencia y que intentan soslayarla reubicando personal interno. Con eso están consiguiendo ocupar 2 de cada 10 posiciones que necesitan. Muy pocas. Y además, la que nos viene con el reto demográfico, ¿no? Quien más y quien menos habrá estado oyendo escuchar de cómo las sociedades occidentales o incluso algunas orientales muy desarrolladas como Japón, Corea del Sur, están envejeciendo y hay una dificultad grande para generar un relevo generacional. Esto no es solamente para los trabajos más tradicionales como la industria o otros, también para la tecnología, ¿no? Aquí también tenemos el mismo problema. Entonces, esto me lleva ahora sí a lo que decía antes, ¿no? A que con personas no se va a poder. Entonces, mi opinión, y esto ya es una visión de lo que está pasando en el mercado, es que el sector va a tener una evolución de aquí a como máximo 5 años, tal vez incluso menos, donde la inteligencia artificial va a tener una influencia, un impacto grandísimo en cómo se va a entender la ciberseguridad en los próximos años. Ya estamos ahora mismo en lo inmediato, estamos identificando cómo gran número de ciberataques son cada vez más sofisticados gracias a la integración de la inteligencia artificial en la generación de las iniciativas, pues correos electrónicos, textos, etcétera, ¿no?
Sin embargo, ya lleva tiempo y seguramente tardará en madurar un poquito más que los ciberataques, pero no mucho. Se están desarrollando tecnología de protección, de defensa, también basada en la inteligencia artificial, porque puede aprender del comportamiento atacante. Entonces, muy probablemente las personas que vayáis a entrar en el mercado laboral, trabajando en temas de ciberseguridad, identificaréis la IA como una formación complementaria muy útil para llevar a cabo vuestro trabajo de una manera mucho más fina, ¿no? Mucho más actual. Como digo, este es un poco el panorama que tenemos, ¿no? Por mi parte, bueno, no quería entreteneros más. Espero que haya sido interesante esta visión. Egun ezin hobea pasa ezazuela, sorte handia izan ziberleia honetan, eta, bueno, zorionak handiak hezkuntza sailari, lanbide heziketako sailburuordetza, eta nola ez, parte hartu zuen zentroak eta ikasleak, ekimen hau posiblea egiten duzuenok. Eskerrik asko arretagatik, eta ondo pasa. Javier Dieguez, eskerrik asko. Eta, bueno, sartu gaitezen beraz, modu paraleloan hainbat ekintza izango ditugun goiz berezi honen azalpenean. Bai hori Nerea, gaurko ekitaldian hitzaldiz zinez interesgarriak izango baititugu holtzan, ziur nago gaur hemendik irteko garela esaten, pues mira, pues eso, nuevo que hemos aprendido. Bai. Hori gaur, seguro gertatuko zaigula hemen gutariko askori. Baina gainera, bertako hitzaldi interesgarriz gain, izango ditugu tailerrak, kafetxorako tarteare eskainiko dizugu, mokadutxo bate hartzeko, bileraren bat edo bestere badakit, Rikarzuk izango dizula hortik, zibersegurtasunean lankideak behar dituzten enpresetako estanak ere baditugu albo honetan, eta beraz, zibersegurtasunean pertsonak behar dituzten enpresekin aritzeko aukerare izango dugu. Tira, eta eskaintza zabal honetan, goiz osoko jardunaldi honetan, gaur hemen batu gaituen ziberleia bera. Martxoan hasi zen, zuk hasieran ere ondo esan duzu moduan, martxoan hasi zen txapelketaren final handia. Dena prestago, Bai, eta zu gondo esan bezala, Jon, lehenengoz, lehen aldiz antolatu den zibersegurtasun lehia honetara iristeko, kanporaketa fase bi, eliminatoria bi egon dira, eta pasatu behar izan dituzte fase horiek gure parte hartzaileak. Asko izan ditugula, ez da? Asko izan ditugula, gure hezkuntza sailburuak ere esan du, 280 izan direla. Hoxe, ikasle parte hartzaileak aipatuta, kopurua lehenengo urtea izateko gainera, benetan zoragarria da, 280 lagunek parte hartu baitute. Bi batzue guztiok, euretariko batzuk hemen zaudetelako, eta txalo hau izan daitela zuentzat. Bai horixe! Baina bagizue lehiaketakoak nolakoak diren. Ezin denak finalera iritsi. Bai, horregatik gaur, 3 laguneko 5 talde baino ez dira finalera iritsi, han eukiko ditugula batuta txoko oso berezita kurioso horretan, alegia. Eta gaur lehiatuko dira, ondoko gunean, besteak beste, solasaldiak irauten duten bitartean. Hemen eukiko ditugun solasaldiak. Hori da, beraz kokatu gaitezen, 5 talde, 3 lagun gehi beraien irakaslea ere, lanbide heziketako irakaslea etorri da eurekin, beraz, 20 lagunak ezin noski holtza honetara gonbidatu, gainera, imaginatzen dut, urduri egongo diela, eta dagoeneko prestaketa lanetan daudela, baina zergaitik ez, euren aintzatespena, euren rekonozimientua merezi dutenez, goazen finalera iritsi diren 20 lagun horiek irakasleak barne ezagutzera banan-banan. Goazen pantailan ikustera, ez dakit aukera dugun, begira, nola egingo dugun, en plan superprofesional, Erandioko tartangatik Cookie Monsterreko 4 kideak hauek dira. Iñaki, Aio, Santurde, txalo bero berarentzat. Bueno, protagonismoa Iñakirentzat. Ez da bakarrik etorri, Talde beretik Iker López Carrillo, txalo bero berarentzat, ere.
Hortxe, hirugarren lehiakidea, Enrique Jenguo Txaloroa. Eta Erandioko tartangatik bere irakaslea, Rosana Rodríguez. Eskerrik asko, Rosana, gure artean izateagaitik. Beste talde batera egingo dugu salto jo. Bai, Maristasetara goaz, Durangoko Maristas, Temple Os 2.0, maite dugu, Maite Gaiastegi Gorostiza. Gaias, alias Gaias. Gaias lagunentzako. Gaias lagunentzako. Bigarrena Pedro García Inguntza, Pegarin 89, ez dakit ideia hona den, sartzen banaiz. Nicknameak esaten. Askotan ez dugu jakingo ahoskatzen ere, begiratu hau. Hirugarrena Marco Seoane Salinas, eta ez dut esango nicknamea. Txale hori bera entzatere, bai irse. Eta irakaslea berriz Iratxe Lejarreta. Goazen hirugarren taldearekin, finalera iritsi dira, izarraitzeko bagu taldekoak, lehenengo lehiakidea dugu, Unax Orbegozo. Txalo hori bera entzat. Berarekin batera bator, el talde eta ikastetxe beretik, Endika Agirre Larrañaga. Jakez, Ira eta Uranga dugu ere izarraizko bagu taldeko lehiakide, eta eurekin lagun etorri da euren irakasle den Iker Olkoz. Txalora beraren zait, eta haupa bagu taldea. Maristak ere, ikastetxe berdinetik, bi talde ezberdintugu, Tortuga Guard taldea da, eta Iker Antxustegi da lehenengo partaidea. Hapa Iker! Ze serio batzuk, ez? Bigarrena Maialen Alonso Urrutia dugu. Desmaia 2. Guau. Bueno, Kostatu zidaita rapatzea, baina... esperemos que nadie se desmaie, Ahí va! Luis Fernando Casero. Hau, mimetizatu da izenarekin, taldearen izenarekin. Tortuga Guard. Igual bere omenean, ez da? Noski, suposatzen dut. Anonimotasuna ere kontu Ondo dago, osoa da mundu honetan, anonimotasuna. Eta irakaslea Ricardo Ferreria. Txaloroa beraraz, eta zorionak Durangoko Maristak ikastetxari, lortu duzue bi talde iristea finalera. Eta goazen laugarren eta azken taldearekin. Jose Maria Correa dugu batetik. Hortxe, Jose Mari, Open Mind Robotika uste dutala berez izena. Ikastetxe beretik, Elbi Zaron Pontevarela. Aleko eta guzti etorri dira, profesional. Kevin Céspedes Endibar, txalora bera entzatere. Eta eurekin irakasle etorri da, Andra Mari. Talde bat falta zaigu. Ez, lau taldeak horrek dira, lau taldeak. Ez da, edo bat falta zaigu. Bost ditugu. Ez, jazta. Eta hurrengo taldea gu. Claro, gu gara hurrengo taldea. Gu gara hurrengo taldea. Bueno, hori esek ziberleiaren historiako, hau esan genke horrela, ez da? Hau ez da bilbainada bat, nahiz eta hemen egon, Ez que egia da. Bai. Ziberleiaren historiako lehenengo finalistak izan dira, txalobero baten entzat, bai horixe! Dagoeneko prestitugu bertan, eta nerea ondo ikusten baduzu, ni beraien artera joango naiz, esan dizuegulako lehen ere, hau izango delako, holan, 2 eta 3 gauza aldi berean gertatzen joango dira hemen, baina gogoratu behar dugu, ziberleia ekitaldi zoragarri eta berezi honetara ez arraroa, berezia egia da. Hitzak ere importantea dira eta zaindu egin behar dira, duda berik. No digo diferente, digo raro esaten zuen batek, eta, bueno, tampoco te pases, Bueno, ni beraien artera joango naiz, nerea, bertan elkarrizketak egin behar ditugulako, eta lehen ere esan dugu uste dut, ez da, streaming bikoitz batean arituko garela, beraz, lehia honetan murgildutako lehiakideak ezagutuko ditugu gertuagotik, eurek egiten duten lana, irakasle batzuk, eta baita guzti hau posible egiten ari diren arduradun batzuk ere ezagutuko ditugu.
hemen presentzialki gaudenok baino ezagutuko ditugu streaming bitartez zuzenean ekitaldi hau jarraitzen ari zareten guztioi eta grabatuta geratuko denez, jarraituko duzuen guztioi ere. Bai, ni bitartean hemen geratuko naiz, zurekin ere bai konexioak eukiko ditugu paraleloki jakiteko, gure konpetizioa nola dijoan, ponentziek irauten duten bitartean ere bai, guk denok jakiteko eta jakinaren gainean egoteko besterik gabe. Ni orduan adibiliko naiz, Nerea, zuk zerbait esaten bai edo konektatzeko. Nire mikrofono aurrerantzean estelako entzungo, bakarrik streaming bitartez, Nerea izango duzue bertan anfitrioi, hori bai, ez beldurtu zaratatxoren bat edo entzuten baduzue aurrerantzean. Efektu bereziak ditugu hemendik, ikusi duzuen bezala. Bai, zaratatxoak. Zaratatxoak. Bai. Zarata. Aber nola saldu daitekeen... Dira efektu bereziak, zaratak? Efektu berezi batzuk sartuko ditugulako, ez. Gaur egin behar dute, hau idatzita ekarri dute, gaur egin behar duten ariketa oso potentea delako. Eta hau, ja, serio jarriko naiz. Osea, korbata jantziko, ez. Baina serio jarriko naiz. Hau da mundu mailan eta zuetariko askok jakingo duzu honezkero, ariketa oso potente bat dela mundu mailan egiten dena. CTF deitzen zaio edo CTF. Capture the flag, edo harrapatu bandera, kaptura la bandera, deitzen zaiona, ez da? Ariketa internazionala da. Eta horretan dago oinarrituta gaurko lehia ere, edo martxoan hasi zen lehia hori ere. Ariketa hau mundu osoko enpresek egiten dute, euren kideak, euren lantaldeko pertsonak trebatzeko, zibersegurtasunean trebatzeko, eta noski atakeak eta jakeoak saiesteko. Eta segurtasun ariketa beharrezko bilakatu den segurtasuneko ariketa beharrezko hori gamifikatu egin dute eta joko bat bilakatu dute dugu. Eta gaur izango da hori momentuan bizitzen ari garena. Ados? Eta nola lehiatuko dira gure partaideak, jakin badaiteke? Bada, talde guztiak, bost taldeak, mailetan dagoeneko kokatuta daudenak, hortxe guk aurkeztu ditugun bitartean leku hartzen joan direnak, denek dute sistema bera edo zerbitzari bera, nola baita esatearren, bai? Baina, antolakuntzatik, Eusko Jaurlaritzakoek eta teknikakoek, sistema horrek ahulezia batzuekin, utxune edo faio txiki batzuekin jarri dizkiete. Eurek noski ez dakite zein den faio bakoitza. Orduen, egin beharko dutena da, identifikatu zeintzuk diren faioak, zeintzuk diren sistemak dituen utxune horrek, baina talde guztiek utxune berak dituzte. Orduen, hortxe sartuko da, bakoitzaren estrategia, zer egin behar duten lehenengo. Faio hori konpondu, babestu, eta behin faio hori babestuta edo zulo hori nolabait esaterren babestuta dutela bestearena erasotu. Bueno, hor bakoitzan estrategia sartuko da, baina kontua kontu, errealitatea hori da. Puntuak irabaziko dituzte beraz, atake bat egiten duten bakoitzean. Ados, orduan soilik puntuak irabaziko dituzte edo baita ere galtzeko aukera daukate? Baita ere galdu, noski, baten batek, claro, utxune bat izan ezkero, eta ez badu, Efektu bereziak egongo zirela aipatu dugu. Bai. Horrek zer esan, joan behar dudala ja, holtzatik edo, utzia zuen kontatzen, segundutxo baten. Orduan, kontua, atake bat dagoen bakoitzean, horrek ikusten duzu, ez dakit ikusteko aukera duzuen, ez dizuegu eskatuko gero begira ibiltzeko, noski, baina zaratatxoak noiz entzungo dira, ikuste dituzue badaudela tira batzuk, koloretako lez tira batzuk, tira bakoitza, begira ze kuriosoa, tira bakoitza mai batetik irteten da. Beraz, bai streaming bitartez ikusten ari zaretenak, zein hemen presentzialki gaudenok ere ikusten dugunean, tira bat berdez jartzen dela, horrek esan nahi du, atake bat irtetzen ari dela, beste mai batera, eta beste mai horretara, linea gorri bat joango da. Orduan, argi dago nerea, baizuk esan duzu moduan, puntuak irabazi bai, ataka bat egiten baduzu, baina galdu ere egingo dituzu, noski, ziber erasoak jasotzen badituzu. Eta gero kontatuko dizugu gehiago, lehiaketa hau benetan oso konplexua delako, ez da edonolako ariketa. Gainera, ez du baliokarrik, nik nire utxune guztiak dena itxiko dut, holan enaute atakatzen, eta kitxo. Horrek ez du balio.
Zergaitik, zuk zure sistema guztia praktikamente itxi egiten mauzu, anulatu egiten mauzu, erasorik ez jasotzeko, zure sistema ez dago martxan, ez da zerbitzu bat eskaintzen ari. Eta hemen behar duguna, zerbitzariak martxan jarraitzea. Orduen horrek ere, eragina izango du puntuaketa horretan. Eta guzti hori ikusiko dugu han 3 pantaila handi daude, erdiko pantailan etengabeko sailkapena ikusten joango gara. Tira, gauza, konplexua da, baina benetan interesgarria eta egungoa, dudabarik. Bai, oso interesgarria eta gainera, gaur hemen gertatuko denak nork ez du entzun, noizbait norbaiti konturen bat jakeatu diotela, sistemaren bat edota enpresaren bat ere bai jakeatua izan dela. Eta, ez gaude eraso horietatik salbu, eta horregatik, horretan abiak izango diren euskal gazteak behar ditugu. Hori da, dudabarik. Bueno, nik parkatu, Nerea, parkatu. Kriston txapa sartu dizuet, baina uste dut... Baina beharrezkoa da, kontekstuan jartzea. Claro, zuek kontuan hartu, eurentzako benetan oso garrantzitsua izango den ariketa batean sartuko garelako, sartuko direlako datozen 3 orduetan. Etengabe, guk eten alditxoak egingo dugu, kafetxoa, mokadutxoa, eurek 3 orduz egongo dira, euren sistema analizatzen, zibererasoak saiesten, edo zergaitik ez, beste batzuk erasotzen. Beraz, eurentzako tentsio handiko uneak biziko ditugu, eta nahi genuen noski, hasi aurretik, zuek jakitea, guztia nola izango den. Beraz, orain bai, kepesau zoi. Orain bai, Nerea, nik hemen utzi behar zaitut, hitzaldi zinez interesgarriak ditugulako aurrerantzan. Eskerrik asko, eta gero arte. Aurrera, gero arte! Gainera, gogoratu nahi genizuen, zozketa bat egongo dela, egon diren parte hartzaile guztiei eskerrona emateko, eta sariak egongo direla, geroago aurkeztuko ditugunak. Besterik, gabe, hasi gaitezen ja, gure hitzaldiekin, eta, lehenengoa izango da S2 grupo, erreferentziazko konpainia da Europan eta Latinoamerikan, zibersegurtasunari, ziberadimenari eta misio kritikoko sistema eragiketei dagokienez. Eskerrak tarjeta ditu dela Agustia irakurtzeko. Igo dadila, besterik gabe holtzara, Modesto Álvarez jauna. Ongi etorri. Bueno, voy a hablar de mi experiencia, del trabajo del día a día, de cómo trabajamos en nuestra profesión. Entiendo que aquí no hemos decidido
Aldera, claro, hauen bostazu, baina hor Bueno, esan dizuegu, ekitaldiak iraun bitartean, guk tartean streaming bikoitz horretan, elkarrizketak ere egin behar ditugula, jende importantea ere egingo izkiegu, alegia jakiteko zer ari den gertatzen une oro. Horregaitik ari gara ere, basu hitz egiten, baina zer gertatzen ari den jakin aurretik, hitz egin dezagun Ibai Peñarekin. Bera da, ziberleia guzti honetako antolatzailetariko bat, teknikako zibersegurtasun arduraduna da bera, eta berak azalduko dugu pixkatxo bat, Ibai, egun hon. Egunon. Nondik datorren guzti hau, zer baino honen ulertu behar dugulako, eta hasieran ere azaldu dugulako. Ez da, baina konta eguzu pixkat, gertuagotik, nondik dator ziberleia lehenengo antolatzearen ideia? Bueno, eskatu ziguten sailburu erdetzatik, bai, horrelako txapelketa bat eta ekimen bat martxan jartzeko, ze ikusten zuten enpresen aldetikan eta gizartearen aldetikan bazegola behar bat hor, eta behar hori pixka bat betetzen eta laguntzeko guri eskatu ziguten holako planteamendu bat egiteko. Eta gaur egun ikusten nahi gana da ideia horren gauzatzea. Modu paraleloan gainera gauza asko biziko ditugu gaur, biziko eta ikasiko ditugu gaur, baina ari gara ziberleia dela lanbide heziketako zibersegurtasunaren lehiaketa. Halaxe deitu diozue. Zer esan nahi duzu horrekin, alegia lanbide heziketara zuzenduta dagoela edo nori zuzendutako lehiaketa da? Bai, hori da. Planteatu genuen ikaslei zuzendutako txapelketa bat, goi-mailako ikaslei, bai, ze ezagutza jakin batzuk izan behar dira, holako lehiaketetan parte hartzeko, eta, ia 300
parte hartzaile izan ditugu, fase ezberdinetan, eta gaur finalean gaude, hemen 15 onenekin, 3ko 5 aldetan banatuta. Eta zer egin behar izan dute bertar arte iristeko, final handi honetara iristeko? Hori da, izan ditugu 2 sailkatze fase. Lehenengo sailkatze fasean, astebetez eman genizkien 15 erronka. Eta 15 erronka hoien aurrean, emaitza honena lortu zuten 100 pertsonak hartu genituen, eta bigarren sailkatze fase batera pasa genituen. Bigarren sailkatze fase horretan, berriz ere 15 erronka jarri genizkien, astebetez landu zitzaketenak, eta hortik egin genuen azken hautaketa, eta hortik atera dira 15 finalistak. Eta zer da zehazki gaur egin behar duten ariketa nik holtza nagusitik azaldut, pixkat orokorrean nola denak sistema berarekin dauden, baina sistema horiek, zerbitzari horiek, hauleziz josita dauden. Konta iguzu, Ibai, zu horren atzen zaude eta zuko beto azalduko dizuta. Hori da. Azken finean bildu ditugu hemen guztiak, eta azpiegitura bat eman diogu talde bakoitzari. Guztiak azpiegitura berdina, noski. Baina zuk esan desun bezala, akatsak ditu azpiegitura horrek. Orduan, beraien helburua da azpiegitura hori ezagutzen joan, akatsak topatu, eta akatsak topatze horrek lagunduko die beraien azpiegitura defendatzen eta aldi berean besteena eraso ahal izateko. Orduan, erasoak egitean puntuak lortuko dituzte, eta erasoa jasotzen duenak puntuak galduko ditu, modu batean edo bestean. Orduan benetan kontzentrazio handiko ariketa izango da, ZTF edo deitzen zaion hori, ezta? Bai, hori. Capture the Flag izeneko ariketa internazionala da, ezta? Gaur egun enpresetan ere erabiltzen dena, ezta? Bai, asko erabiltzen den formatu bat da, ze oso erakargarria da. Eta aldi berean ikasteko eta egoera errealak erreplikatzeko balio du. Beraz, oso baliagarria, errealitateak erakusten du oso ondo funtzionatzen duela. Eta formatu hori lanbide heziketara ekartzeak onurak ekartzen ditu. Eta orduan guk ere gure ganatu egin dugu. Tira, ez zaitugu gehiago entretenituko Ibai, gaur landa ez lepo zaudelako, batetik bestera ikusten ari gara, eta guk tarteka ere, zuek ez galdu, zuzeneko streaming konexio hau, tarteka Ibaire moduan, beste lagun batzuk gonbidatuko ditugulako gure eserlekura, eta ikusten nahi zaet, atzeko oholtza horretan, itzaldi zinez interesgarriak ditugun bitartean batetik, eta bestetik, final haundia, Ibai kontatu din guzti hori, ariketa internazional gogor bezain eraginkor hori zuzenean ari direlako 15 finalistak bizitzen. Beraz, tarteka kukutxu bat egingo izuegu bertatik, lagun benetan interesgarriak ezagutzeko. Ibai, eskerrik asko. Zuri.
Hora ikusten ari zarete, hemen gaude finala jokatzen ari diren lekuan, ezin oso altu hitz egin, arrazoi bigaitik, eta uste dute jakina dela denen gaitik, ezta? Batetik, oholtza nagusian hitzaldiak ditugulako, momentu honetan Modesto Alvarez dugu gure artean hitzaldi zinez interesgarriaz hitz egiten, orain panikoaren inguruan ari da, zibersegurutasunak edo ziberdelinkuentziak sortzen duen paniko horren inguruan, eta bigarren arrazoia, hola, baxu eta isil-isilik aritzaren bigarren arrazoia, final gunearen erdian sartu garela. Hementxe, atzean ikusten ari zarete finalistak eurek, eta ondo ikusten dugu, egingo dugu errepaso harin bat, etorri nirekin, kontu hemen, maiarekin, kameragari diot, eta hementxe ikusten ari zarete, hortxe, ari dira, kodigoekin, paperak batean, ordenagailuak bestean, nik egia esan ez dut ezer ulertzen, ez dut deus ulertzen. Hortxe ari dira, euren artean isilik, badago komunikazioa hitz egiten dute euren artean, hauek Erandioko tartangako kideak dira, guazen ikustera nola dabiltzan hemendik, hortxe ikusten ari gara, ez ditugu entretenitu nahi, baina hortxe ikusten dugu, lan oso individuala, baina aldi berean baita kolektiboaren euren arteko komunikazioa etengabekoa delako. Tira, eta hementxe ikusten ari gara, etorri gurekin, ez ditugu eurek molestatu nahi, noski, baina ari dira une honetan, lehenengo minutuetan ari dira, eta sailkapenean ere, orain kontatuko dizugu, sailkapenean ere kontatuko dugu, ari dira une honetan sistemak eure ezagutzen, ez da, zerbitzariak eurek ezagutzen. Lehenengo auleziak zeintzuk diren identifikatu behar dituztelako, eta gero aulezia horiek behin identifikatuta horren arabera egingo dituztelako erasoekin puntuak irabazi egingo dituztelako, eta erasoak jasotzekotan puntuak galdu egingo dituzte. Hauek adibidez Andramarikoak dira, Andramari ikastetxe galdak austarrekoak, hementxe daude ere, hortxe, bakoitzak ordenagailu bat du, antolakuntzak berak jarritakoa, baina gero ikusten ari gara, norberak bere ordenagailua ere ekarri duela, eta hortxe, serio, iasan isilik eta serio ikusten ari gara guztiak. Hementxe, Izarraitzko lagunak ditugu gure artean ere, kodigoz betetako munduan sartuta barrena erabat hortxe ikusten ari gara, batzuk adimen artifiziala ere erabiltzen ari dira, tira, guzti hau hobetu lertzeko edo galdera batzuk bilatu nahian, gero zer aurkituko duten, adimen artifiziala bitartez hori beste kontu bat izango da. Tira, eta etorri hona erdira, mesedez, hemendik ikusiko dugulako, ikusten ari garelako une oro, sailkapen orokorra, bai? Nor doan lehenengo, nor doan bigarren, nor hirugarren, laugarren eta nor azken postuan. Puntuak ikusiko ditugu, puntu orokorrak, eta ez dakit ulertu daitekeen, hortxe ikusten ari gara uste dut pantailan ikusten ari zarete zuek ere, ezta? Zutabe berdean egin dituzten erasoak ditugu, zutabe gorrian jaso dituzten, euren sisteman jaso dituzten erasoak, baina badago hirugarren SLA zutabea, zutabe urdina. Hor portzentai bat agertzen hasiko zaigu laster behin euren lehenengo mugimenduak egin ahala. Alegia, horrek esango digulako, kopuru horrek adieraziko digulako, euren zerbitzaria euneko zenbatean dagoen funtzionamenduan, zenbatean dagoen martxan. Ez duelako balio, oholtza nagusitik esan dugu moduan, ez duelako balio, dena itxi, zure ate guztiak eta utxune guztiak estali eta hortxe geratzea. Noski, inork ez dizu erasorik egingo, bai, baina zure zerbitzaria ez dago martxan. Ez ara zerbitzu bat eskaintzen ari, zure zerbitzaria ez dago euneko unean. Beraz, horrek ere ez du balio. Ados, beraz, ateak itxi bai, baina horiek ere, utxune horiek ere, sendatu, nolabait esatearren, sendatu egin beharko dituzte. Bada, hori da, hirugarren zutabe urdin horretan ikusiko duguna. Beraz, etengabe arituko gara unean uneko sailkapena ikusten.
eta eraso bat dagoen bakoitzean, gure zailkapen hori, ondoko taulan ikusten zuen zailkapen hori, eguneratu egingo da. Tira, hementxe dugun panorama, 15 lagun, euren irakasleak ere gertu daude, laster ezagutuko ditugu irakasleak, talde bakoitzeko irakasleak, ikusteko nola iritsi diren beraien ikasleak ona, urduri dauden, ez asko dagoelako jokoan, beraz, ikusten ari zarete, zuzeneko irudiak dira une honetan, finaleko gunean gaude. Eta berehala, Modestok jarraitzen duen bitartean, berehala Javier Diegezekin ere izango gara. Holtza nagusian ikusi dugu bera, baina orain berarekin solasteko aukera izango dugu. Minutu gutxi barru gure elkarrizketen txokoan. Javier Diegez, ondotxo, jakingo duzuen moduan honezkero, bera da ziberzaintzako zuzendari nagusia. Beraz, laster arte.
Aurretik esan dizugu moduan, aurreko konexioan esan dizugu moduan, gure artean dugu ziberzaintzako zuzendari nagusia, Javier Dieguez, que acaba de bajar hace poquitos minutos del escenario principal. Javier, egunon, ezer baino lehen, eta eskerrik asko, gure artean egotegatik. Egunon, ez horregatik, eta asko poste naiz hemen egoteaz, ekimen hauek oso beharrezkoak dira. ¿Qué te está pareciendo, por cierto, esta primera edición del Ciberleia? Es difícil que me sorprenda la gente de la Viceconsejería de Formación Profesional porque siempre lo hacen muy bien, ¿no? Pero realmente es muy sorprendente, ¿no? Teniendo en cuenta además, como decía el consejero, el Sailburu de Educación, que hace 6 años en FP la ciberseguridad no existía, ¿no? Como herramienta formativa. Pasar de no existir a ya no solamente a enseñarlo en los centros, sino a promocionarlo de esta manera, con un evento tan brillante, en mi opinión, es para felicitarles, pero profundamente. ¿Cuáles son los retos, en tu opinión, a los que se enfrenta no ya la formación profesional, sino la sociedad? Y obviamente, ¿qué aportan este tipo de eventos a ello? Sí, hay retos de muy diferente índole. Hay una que tiene más que ver con la vida profesional, como decimos, en qué voy a trabajar, cómo voy a tener un trabajo que me dure en el tiempo, etcétera. Esa es una parte. Y para eso efectivamente ayuda todo lo que tiene que ver con no solamente la formación profesional, sino todo el resto de entidades formativas, que pueden ser las universidades, que pueden ser las entidades no regladas, como Urduriz 42, que puede ser las propias herramientas formativas que tienen las empresas dentro, ¿no? Entonces, esa es una parte, la parte profesional, digamos, empresarial. Pero hay una parte que tiene menos que ver con eso y que tiene más que ver con cómo se está desarrollando la propia sociedad. La digitalización ha entrado hasta el fondo en todas las relaciones habituales que tenemos con servicios domésticos, con administraciones públicas, con otras personas. Entonces tenemos que aprender a desenvolvernos de una manera segura en todo este tipo de relación, ¿no? Para no ser ni víctimas de una estafa o de una agresión o tampoco cometerlas como agente agresor, ¿no? Y además hay un tema importante, ¿no? Y es que desde una óptica de reto, digamos, de gobierno, de administración pública, tenemos que seguir evolucionando en ser fiables, en prestar unos servicios que sean de confianza, que la ciudadanía pierda el miedo a usarlos a través de medios digitales, y para eso yo creo que es fundamental generar esta cultura dentro de las propias instituciones vascas. Insisto, el reto más importante es que la propia sociedad madure para utilizar este tipo de tecnologías de una manera prudente. ¿Y en tu opinión crees que en ese sentido la formación profesional también tiene mucho que aportar? Sí, la formación profesional como centro educativo tiene dos grandes valores, ¿no? El primero es crear personas, como digo, para abordar su futuro profesional, pero al mismo tiempo, dentro de la formación profesional y de otros ámbitos formativos, hay especialidades que no tienen que ver con lo digital o con la ciberseguridad, ¿no? Pero que al mismo tiempo, probablemente en su desempeño profesional, esas personas, en una fábrica o en una cadena de montaje o en una oficina, van a utilizar medios digitales. Entonces, dentro de los itinerarios formativos, tienen que estar esas buenas prácticas para que la organización en la que trabaje esa persona no sea víctima de un incidente por un descuido, una imprudencia de esa persona, ¿no? Javier, eskerrik asko por estar hoy entre nosotras y nosotros. Estamos aprendiendo muchísimo en este evento que es triparalelo se podría decir, no sé si existe ese término, porque también tendremos, después de un break del café, también tendremos 2 talleres muy interesantes para el público general además, porque es algo que a todos nos toca de cerca y algo en el que todos deberíamos de tener, aunque sea unos conocimientos básicos. Y creo que en eso, desde Ciberzaintza, estáis haciendo, aunque os habéis formado ¿no? La entidad, como nos has dicho, tiene muy poquitos meses de vida. Sabemos que sois muy necesarios en nuestra administración y en nuestra sociedad vasca, así que eskerrik asko por existir, Javier, y por estar hoy aquí. Eta eskerrik asko gonbidatzeagatik eta elkarrizketa hau izateagatik. Gu gustura, eskerrik asko, Javier.
Kaixo nerea, bai horixe, hemen txenago, ez dakite ikusten hau zuen, baina hemen txenago finaleko gunearen erdian. Hemen bajutxu hitz egin behar da, kontzentrazio ikaragarria igartzen delako, usaintzen delako. Bakoitzak, guk antolakuntzatik ordenagailu bat jarri diegu, baina beste batzuek ekarri dute euren norberaren ordenagailua, 6 ordenagailu 7 gailu ikusten ari gara une askotan eta mai askotan, eta zuek ere publikotik gerturatzeko aukera duzu orain kafetxo hori bueltan. Hori bai, eskertuko genuke noski, euren lana errespetatzea. Ziurrenik, publiko orokorrak ez du ulertuko zertan ari diren, kodeekin ari direlako batez ere, baina tarteka ikusten dugu, bakoitza bere lanen, ardurak banatuta, baina euren arteko komunikazio isila ere etengabea delako. Beraz, nerea, gero tartetxo baten gerturatuko naiz berriro oholtzara, baina streaming bikoitz honetan nik beste alde honetatik jarraituko dut. Gero arte.
Kafetxoaren tartean gaude une honetan holtza nagusiko lagunak, bai publikoa zein izlariak, baina honek badakizu, honek ez du etenik, eta 3 orduz jarraian ari dira gure 5 taldeak, 5 talde finalistak final horretako lehian, banderaren kaptura horretako lehian. Tartean, lehen ere esan dizuegu, ezta? Galdakostar Andramari ikastetxea dugula, eta eurekin 3 kokideekin, edo esan daigun talde bakoitzean badakizu 3 lagun etorriela, baina hasieran ere pantailetan aurkeztu dizuegu, irakasle ere eurekin etorri da, eta euretariko bat, Galdakostarra bera Itxaso Perez da, Itxaso egunon. Konta iguzu, zelakoa da ikasleen esperientzia, nola iritsi zarete ona, edo nork animatu zituen? Bueno, hau apurtzu bet urten zan teknikatik, sortu dutela hau ziberlehiaketa osoa, ez? Eta, bueno, gube esperientzia geneukan ziberlehiaketatan, segure zentroan bebai antolatzen ditugu, eta parte hartu dugu bebai ziberzaintzako egoitzatan, teknikako egoitzatan ere, eta, bueno, guretzako, pedagogikoki eta, bueno, bebai apurtzu bet gaming hori sartzearren, oso interesantea iruditu zitzaigun parte hartzea. Gainera, Andramari Lanbide Heziketako zentroa finalera iritsi den OTE zibersegurtasuneko espezialitateko zentro bakarra da, Itxaso. Zer esan nahi du honek, zer da OTE zibersegurtasuneko espezialitatea? Bakarra gara zergaitik, emoten dugu OTE da entornos industriales, orduen, normalen jendea pentsatzen dago zibersegurtasuna dela, mobilan fotoak kendu ez dakiz zer, banku korronteko gauzak eta hola, baina gaur egun enpresetan eta Euskal Herrian ere gertatzen da, azkenean erasotuak direnak dire robotak, lineak produziñoko lerroak automatizatuta dauzenak, eta gu gara espezialistak horretan, orduen apurtzu honelako erronkatan, igual zailtasun gehiago dagutzako, ez dugu menperatzen hainbeste IT mundua baizik eta ote, baina, bueno, pilak ipini doguz eta hemen gaude. Bueno, ikasketa prozesu bat ere, beraz, ona iritsi alizateko, ez da? Bai, hori da, eurentzako eta netzako ere. Hor, aurkezpenean ikusi dugu, euretariko bat, zure ikasleetariko bat, eta gaur finalean dagoena Jose Mari, helduagoa dela, bueno, hemen denak gazteak, hemen sarri nik behintzat ez dut ikusi, baina, bueno, beranduxago sartu zen Lanbide Heziketa munduan, bera, okina dela entzun dut? Bai, bera eta bere familiak deko enpresa bat, obradore bat, eta, bueno, horretan ibili da urte askotan, baina gero ibili da bebai mantenu mekanikoetan, bera ez da gelditzen, eta edo zer gauza gaze ipinten dana makina bat da. Eta orduan sortu zitzaion apurtzu betolan jakin gure hori zibertasun munduan, eta oso ikasle fina eta ibili da topera gelan. Ni baino nagusiagoa, baina oso ondo. Baina gaztea ala ere. Ez dakit enpresetara joaten diren, nik beti entzun dut, ez da? Eta ikusten da gainera Lanbide Heziketak hartu eman zuzena duela enpresa munduarekin eta lana eskaini dezaketen pertsonekin. Zuenean Andramarin Galdakaon ere horrela da? Bai, Andramarin nire zikloan eta ziklo guztietan, gaude beti kontaktu zuzenean enpresa berriekin eta ezagutzen ditugunekin ere. Eta, bueno, formakuntza jasotzen ditugu, horrela bebai dakigu ze perfila nahi duten gure eskualdeko enpresatan, apurtze de formatzeko gure ikasleak, eta hori da plus bat gure zentroan dekoguna. Eta, bueno, gure ikasleak badoaz dualetan edo praktiketetan, eta aurten momentu honetan orain dagoz praktiketan, eta adibidez pasan urtean 14 ikasle joan ziren eta guztiak kolokatuta geratu ziren, orduen. Kontxo, euneko rekolokazioa. Bai, pasada da, dago demanda pilo bat, eta ezke da, enpresetara joan eta hor geratzea, esperientzia positiba eta polita da alde bietan. Hori, Andramariko kidentzat, izan irakasle edo izan ikasle, hori ere bada motivazio bat, ikustea, ez, ikasten ari nahi zena, benetan gogotsu eta sinisten egiten duan horretan, sinisten egiten badut, lana aurkituko dut, eta lana nik nahi dudan leku horretan, ez da? Bai, Holanda, eta ganera, dekogu lan poltza Andramarin, eta enpresa jarraitzen deuri edaitzen, jendea behar dugu, eta agortu jakuz, ez dekogu gehiago. Bueno, badakizu, hortxe ikusten ari bazarete, zuzeneko emankizun hau, eta zalantza mazabete, eta zibersegurtasuna, teknologia, informatika eta gustuko gauzue, Andramari Galdakaon, izan daitekela zuen aukera, duda, jende jatorra gainera herri horretan, Bueno, Itxaso, eskerrik asko, gaur gurera etortzaitik, eta Joan, baitu egin dugu tartetxo baten, bere ikasleak hortxe finalean dabiltza momentuan. Eskerrik asko, Itxaso. Vale, venga.
puestos a entrevistar a profesoras también que hoy nos acompañan aquí con los equipos finalistas, pues hemos querido conocer a otra de las profes que hoy está aquí. Viene de Tartanga, del Instituto Tartanga de Erandio, Rosana Rodríguez, bera irakaslea da, ella es profesora, como decíamos, y me han contado, un pajarito me ha contado que en la fase eliminatoria fuisteis los primeros, además. Pues ha sido el mismo pajarito que me ha contado a mí, porque yo no sabía nada. Sí, se lo han currado ellos todo y ayer o antes de ayer que vimos el ranking estaban los primeros. Sí. Es el primer año para Tartanga que os iniciéis en el mundo de las tecnologías de la información en el aspecto de la ciberseguridad, eso ¿verdad? Sí. Cuéntanos cómo va. Pues va, como todos los primeros años, con altibajos, porque empiezas un camino, ves que te equivocas, vuelves al redil. Ha sido un año durillo, pero bueno, aquí estamos. ¿Y se han especializado o han hecho alguna prueba aparte de las clasificatorias y obviamente de llegar a la final? ¿Han hecho algún proceso los alumnos para llegar hoy aquí, para poder llegar a una final? No, a priori no. O sea, hemos hecho cositas, pero es nuestro primer año. O sea, sé que otros centros tienen planteados pues, retos de este estilo. Nosotros este primer año hemos intentado, pero no hemos conseguido. Lo tenemos previsto para implantarlo el curso que viene. Pues para no haber preparado nada, sí, la verdad. Me cuentan que sois uno de los grupos favoritos. Está mal que un presentador diga eso, hombre, pero para no tener habilidad en ello... Los primeros. Actualmente van los primeros también, ¿no? Veo, tenemos, bueno, como estábamos diciendo en conexiones anteriores, tenemos justo detrás, tenemos el escenario principal, ahora estamos en el break, por así decirlo, en el descanso del café, donde alumnos y alumnas de la Escuela de Hostelería de Leioa nos han preparado unos zumitos, unos cafés y una bollería maravillosa. Estamos en ese momento justo ahora, es por eso también que podemos hablar con un poquito más de normalidad y con un volumen un poco más alto, pero una vez que arranque en pocos minutos, está previsto que arranque a las 11:30 de nuevo la programación del escenario principal. Tendremos talleres, estaremos a 3 bandas, Rosana. Tendremos talleres en la Terminal 4 que le llamamos, en la T5, en el piso de arriba. Estamos en la terminal, en la zona de Olabeaga, de Zorrozaurre, toda esa zona de Bilbao. Y mientras que tenemos los talleres, tendremos también charlas muy interesantes en el escenario principal y obviamente vuestros alumnos que no están parando desde el momento que hemos comenzado hasta la 1, ahí tienen que estar. ¿Cómo les ves? Pues les veo muy motivados, la verdad, es que están centrados, concentrados y arrasando. Pues bien. ¿Les ves a gusto? ¿No les ves nerviosos? No. A ver, tienen bastante temple, en clase también lo han demostrado. Sí, yo no les veo especialmente nerviosos, vaya. Bueno, pues enseguida les haremos un cucu, como solemos decir en euskera, para ver qué tal van los alumnos de Tartanga, de Erandio, que como decíamos es uno de los centros finalistas que ha llegado a esta primera edición del Ciberleia, la primera competición organizada en Euskadi sobre ciberseguridad y con alumnos y alumnas de formación profesional como protagonistas. Alumnos, alumnas y obviamente las profes, que son unas máquinas, y gracias a vosotras también están ellos aquí. Suponemos que un granito de arena, por lo menos algo habremos conseguido. Sin duda, ¿qué haríamos nosotros sin el personal docente? Sin duda. Rosana Rodríguez, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko.
Bai, egunon nerea hemen txenago. Bueno, etxetik ikusten ari zaretenok, akaso ez duzue ikusiko, baina nahiko hurbil gaude nerea eta biok, baina tira, praktikotasun kontuekaitik, ni elkarrizketak egiten abiltarteko, irakasleei, arduradunei, ikaslei eta bestelakoei, eta tarteka ere, jauzi egiten dut, salto egiten dut, finalaren gune honetara. Ikusten ari zarete, bakoitzak bere ardurak hartu ditu, bakoitzak bere lanak hartu ditu, baina tarteka ikusten da euren arteko komunikazioa ere egon badagoela. Tentsioa eta isiltasuna da orokorrean nagusi, baina esango nuke orokorrean gehienak nahiko lasai daudela. Une honetan, Cookie Monster taldekoak, Erandioko Tartanga ikastetxekoak ari dira irabazten, baina egia da, euren zerbitzaria, euren sistema, 93an baino ez dagoela prest edo ez dagoela funtzionamenduan. Beraz, horrek ere zenbatu egiten du, puntuak eta orokorrean horrek ere garrantzia handia dauka. Alegia, pantailetan ere ikusten ari zarete, 3. zutabe urdin horrek, SLA horrek garrantzia handia dauka, eta horretan une honetan ikusten ari gara, Erandiotarrak, Cookie Monster taldea, pixkat atzetik dabilela. Hala ere, ez oso atzetik, eta horregaitik lortzen ari dira 110 punturekin lehenak izatea. Eta ikusten ari zarete, orain ere eguneratu berri da, eraso bat dagoen bakoitzean, gure sailkapen orokorra eguneratu egiten delako. Beraz, hementxe ordu bata bitarte saltza haundia dagoen nerea eta ikusentzule guztiok. Gero arte.
Ikastoloaren presidentea da bera, .eus, danok dakigu moduan, .com, .fr edo .es dagoen moduan, beste milakaren artean, gure domeinua, Euskaldunon domeinua .eus da, eta horren presidentea ari da une honetan agertokian hitz egiten. Beraz, kafean aukera izan dugu pixkat altuago hitz egiteko, baina une honetan finalistak nire atzean eta Oier Albizureren hitzaldia .eusen inguruan Iratxeren atzean ikusten ari garena. Eta nor da Iratxe? Beste irakasle bat, aurretik izan ditugu Rosana eta Itxaso, eta orain Iratxe lejarreta dugu, berez berriztarra da, baina Durangoko Maristak ikastetxean ari da, eta kontuz. Gaurko finala eta gaurko ekitaldea jarraitzen ari zaretenok, bagizu Durangoko Maristak ikastetxeak gaur ona ekarri duen lehenbiziko ziberleiaren txapelketa honetako lehenbiziko edizio honetara, edizio historiko honetara, akaso eurek historia egiten ari direla. Ez dakigu zenbat urtetan ikusiko duen final berean, 5 aldetik, 2 ikastetxe berekoak izatea. Eta horrek, Iratxeren Durangoko Maristak ikastetxekoak dira. Templeos eta irakurri behar dute, Tortu Guard taldetako irakaslea zarazu, Iratxe, egunon eta ongi etorri. Eraikin zoragarri eta multidisziplinar honetara, la terminalera, zelan zaude, no? Kaixo, egunon, superposik, oso posik. Gize esan, ez genuen espero bez olako ondo jotie, eta gize dago askokin etorri gazela, eta disfrutatzera. Urduri pizkatu baino. Bueno, baina hori zuzeneko kontua da, eta esaten da gainera urduritasun puntu bat ere behar izaten dela horrelakoetan, ezta? Ez gaitezen gehiegi relajatu. Tira, aukera asko daude, Iratxe, aukera asko daude, eta honekin ez dut presiorik egin nahi, baina aukera asko daude, Durangora lehenengo saria, edo bigarna, edo sari potoloren bat behintzat eramateko, ezta? Bai, izango zen ja kristona, ez? Euren gatik, ikasleen gatik, badekielako ilusio asko, zizirelako pizkatola ikusteko aberzela doien, eta oso motibauta etorri dira, eta ikusten da bi aukera, eta gu bai uste dugu badauzela aukera, orduen, oso ilusioa gaz. Hor, sailkapen probatan, noski, naiz eta ikastetxe beretik etorri, bakoitza talde bat da, eta elkarren artean lehian daude, ibilbide erabat diferenteak daramatzate talde biek, eta egia da, kanporaketa fasetan, lehen ere esan dugu, martxoan hasi ginen lehiak eta honekin, lehenbiziko edizio honekin, 2 kanporaketa fase edo eliminatoria izan genituen, eta hor, 2 taldetan ikusi genuen, nolabaiteko, fuerte hasi ziren, gero lasaiago ibili dira, lortute finalera iristea. Ez dakit, akaso hori da euren artean komentatzen dute estrategia bat dela, edo ez dute horren inguruan hitz egin, eta horrela suertatu dira gauzak. Ez dut uste estrategiarik aukin da bienik, egia da, hasi ginenean justo zen kurtsoko azkenengo egunak. Talde bateri arbosatzen kanpoan, egon ginen proiektu bat egiten kanpoan, eta egon ziren saiatzen, baina eta gero bigarren fasean, ja pizkatu uste, ja zauzien ja barruen, eta ja bestela zaitasun bategaz, ja maitu da bie klasiek, zau esan enpresetara joateko itxaroten, eta ja denbora gehiagokin, nik uste dut errezau. Hor, enpresak aipatu dituzu, Iratxe, baduzue eta zuek badakit, lanbide heziketak bertako irakasle zuzendariek harreman estua duzuela enpresekin, baina ikasleek ere badute enpresekin harremanik? Elkar ezagutzen dute? Egia esan darugu ja eneko urtetxo ja zibersegurtasun zikloarekin, lehen kurtsoa eta espezializazio honekin, eta ikasle asko pasatu dira ja enpresatik, eta on ja enpresa askotan dekoguz ikasle hoiak, ez? Eta orain euren nagusiak diez gure ikasle hoiak, eta orduen jarraitzen dugu mantentzen lotura hori ikasle hoiekin dekogu talde bat, euren artien laguntzen die laneko gauzak, eta hori harreman estua dekogu enpresakin eta ikasleko Gaur zibersegurtasunaz ari gara, ziberleia lehenbiziko edizio honetan, Eusko Jaurlaritzak eta bere inguruko erakunde guztiek garrantzizko esparrua ikusten dutelako, jorratu beharrekoa,
bertako kultura, zibersegurtasunaren kultura eta adimena eta aberastasuna eta jakintza hein handi batean zuen bitartez datoz, hezkuntzaren bitartez dator, halabeharrez, zuen lana garrantzitsua da eta horren kontziente bagara gu hemen, ezta? Euskal gizarteak behar du piztu bere arreta eta jakintza zibersegurtasunari lotuta, baina enpresek iratxe, zuek harremana duzuen enpresek igartzen duzu, nabaritzen duzu, badutela ere zibersegurtasunean ardurarik? Bai, gerua eta gehiago, ez? Azkenean ikusten dugu enpresa asko dekiela eraso gehiago segurtasunarekin, eta bai behar dabi, baina gure inguruan, Durangaldean doz enpresa txiki asko, ez dakiela, nola bideratu, bagabizor zaiatzen, zelan lagundu enpresa txikiei, baina egize da, bai da inbertzio bat, hain behar dana, eta ez da produktu baten, da inbertzio baten behar dozula, baina ez dozu ikusten etekina, ez da... Bai, ez da etekin esan, ez da, ukitu daiteken zerbait, ez da? Hori da. Bueno, bestela, aukera egon daiteke zergaitik ez ikusleok, lehen ere esan dizuegu, Galdakako Andramari ikastetxean ezagutu du kasu bat, Jose Mari, bera okina dela, bere familiak obradore bat dauka, baina zibersegurtasunak arduratzen du, eta berak izena eman duela, esaterako, ikasten hasteko, heldutxoa da, gaztea, ere, denak moduan, baina heldutxoa da, eta zergaitik ez sartu da, ezta? Tira, Durangaldeko enpresaren batek ere izena eman nahi badu, Durangoko maristetan, horre, badakigu, ezta? Aukera hori badagoela, zergaitik ez, norberak ikasteko nola babestu gure buruak. Hori da garrantzitsuena azkenean gailu hauei lotuta bizi gara eta hauek babestea gure burua babestea ere badelako, ez da iratxe? Hori da, bai, azkenien badakizu babestu behar dozula, gero eta kontzientzia gehiago dago, baina, bebai dekogu dana esaten dana odeian, eta, hor dago, arrisku handi bat, eta uste dut danok jakin beharko gendula gauza importante batzuk segurtasunari buruz, edozein ikaslerentzako, edozein langilerentzako, edozein pertsonantzako. Orduen, beti datorrondo zer jakitea zibersegurtasunari buruz. Duda gabe, tira, iratxe. Ez dakit gaur egiari zor, horlako kontuak era aipatu egin behar dilako, ikasle finalisten artean gehiengoa gizonezkoak dira. Aldiz, orain arte ezagutu ditugu, elkarrizketa asko egin ditugu txoko honetatik, baina ezagutu ditugu 3 irakasleak emakumeak izan zarete. Nola ikusten duzu zibersegurtasunaren arloan emakume eta gizonen arteko oreka hori? Orain dago bide asko egiteko, teknologia, industria munduan, informatika, zibersegurtasuna hor, mundu guzti horretan, oraindik emakumeok bide luzea dekogu egiteko, eta sinistu behar dugu, eta gure artean lagundu, gogortu, eta egia bai da enpresetatik apostua dagoela horretan, baina datorren ikaslegoa ez dau talentuen artean ez dau berpisten emakumeetan behar hori, ez? Ez da ikusten igual bere burua leku horretan, eta ez dakit zergatik, nik uste dut urtea pasatu ala gero eta txarrera joan garela momentu horretan, zerik ikasin eban nien informatika gehiago ginen neska mutila baino, eta hoin dabil pasetan pizka talrebez. Eta boten dago oin mutile mundua dela, eta zibersegurtasunak gehiago, iluna, moten dago, topiko batzuk, ez? Nire eskotan zaten dozti, ez que zuk ez moten informatikaria, ez? Zergatik, ez, prototipo hori, ez? Azkenean, hemen deko guzen eskabe bai, ez da behokin bide errez bat, ez? Zure lekua esaten genduna, ez? Enpresak bai da behoin, lehentasuna emoten emakumean nahi da bie, badekie plana, ez dakizer, edozen guztia, baina gero, hor gero gelet, mantendu behar zara, mutilen, gizonezko mundu horretan, ez? Orduen, baina hortxe esaten ari ginen moduan, gaur irakasle gehienak emakumeak zarete, hementxe finalera iritsi zaretenak, eta beraz izan zaiteztela urte askotan iratxe
zuek, irakasle emakumeak. Eta bi taldetan dauz neskak, gure bi Hori da, taldetan. hori da. Bueno, izan zaiteztela bederen gure irakasle emakumeak izan zaiteztela guretzat eta mundu osoarentzat baita zibersegurtasunean ere eredu. Eskerrik asko Iratxe. Eskerrik asko, zuei. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Oier Albizuri.eus fundazioko presidentea, une honetan ari da, minutu gutxi falta zaizkio bere hitzartea amaitzeko, lasterre amaitu behar duelako, eta hortxe, helburuen inguruan ari da, gazteen hartan kompetentzia digitalak garatzearen inguruan ari da une honetan, hemendik La Terminal Bilboko gune honetatik, balio anitzeko areto handia da, oso industriala, baina gaur azpiegitura erabat teknologikoekin uztartuta dagoena, ziberleiaren lehenengo edizioan ari garelako. 5 ikasle talde, ondotxoak izan moduan, eta irakasleak ezagutzen ari gara azken konexio hauetan, eta beste bat gure artean duguna, Izarraitz ikastetxeko Iker da bera. Iker, konta guzu, Azkoitiarrek zelan bizi dute gaurko final hau, nola dabiltza? Izan duzu eurekin hitz egiteko aukerarik? Bueno, bai, lehiaketa hasi aurretikan, kaixo denoi, lehiaketa hasi aurretikan aritu gera, azken uneko sustotxok ditugu teknologiarekin, bai. Zer gertatu da? Zerbait kontatu daiteke zerbait? Bueno, bai, konexio arazoak eta bar, beti zerbait gertatzen da, eta baina, dana konponduta. Azken uneko urduritasun hori, baina, behin hasita uste dut gustora ibiliko diraga. Zentzu horretan, zibersegurtasunaren inguruan ari gara gaur, lehia honek horixe du helburu, ezta? Zibersegurtasuna bera, areagotzea, hein handi batean, eta zuek esparru horretan, zibersegurtasunaren espezializazioan, lehenengo urtea duzu, ezta? Informatikaren teknologietan. Zelako urtea izaten ari da? Erronka handia izan da denontzako, bai ikasleentzako eta baita irakasleentzako, guretzako ere esparru berri bat izan da. Informatika da mundu zabal bat da, oso zabala, arlo desberdin asko dazkana, eta baitako zibersegurtasuna era berean zabala dena, eta guretzako erronka bat izan da, horretan jarri barri izan geha, ikasten, trebatzen, eta aldana ikaslei helarazten. Eta polita. Polita eta baliogarria eurei ere balioko dietelako ziurrenek biharko egunean lanean ari diren tokian daudela, horretan noski. Horretan trebatzeko, ez da? Bai. Hemengo hitzalditan eta esaten nahi dian bezala, gaur egun erabat dagoen gai bat da, non nahi aurkitu ezakeguna, esan duten bezala esparru ezberdinetatik ere jorratu daitekena, eta gaur egun informatika munduan lan egiterakoan, zibersegurtasuna presente dago momentu oro. Tira, segi zuek ere hasitako ibilbide horretan gogotsu, ekin gogor, Izarraitzen, Azkoitiko lanbide heziketako zentroan. Iker, eskerrik asko, gaur bertara etortzaitik, egin batean badakigulako irakasleen errua hitzaren zentzuenean badela zuen ikaslak hemen egotea. Oso ondo, eskerrik asko zuri. Eta guazen, amaitu berri da, konexio hemendik? Amaitu ari da, hortxe ari gara ikusten, dagoeneko Oier Albizurik amaitu duela bere hitzartea, eta ez dakit nire ari da orain, nire Amazon nire aurkezlekide ari da hitz egiten, urrengo hitzaldiari paso eman behar diolako, zuzenean ari gara, bakizue kontu zelakoak diren, Iker, egon nirekin tartetxo baten, ia konexioren bat egin dezakegun nerearekin, akaso paso eman behar digulako, guaz preste. Etxoa, ni prest. Hemendik entzuten dut, Egunon guztioi, harrapatu nauzu nerea Ikerrekin, bera Azkoitiko Izarraitz zentroko. Bai horixe, harrapatu nauzu hemen, Ikerrekin, Azkoitiko Izarraitz ikastetxeko irakaslea da bera, eta ez da sartzen ari,
Egunon nera, egunon ikusentzule guztioi. Ez dakit une honetan lehiaketa nola doan, sailkapena nola doan. Zergaitik ikusten duzu moduan elkarrizketen txokoan gaudelako, Aurretik egin ditugun konexioetan, finalaren gunetik, erdigunetik, bertatik egin duzuegu kukutxua, baina orain elkarrizketen txokotik ari gara. Hasieran ere, nerea zuk eta biok esan dugu, ezta? Streaming bikoitzean ari garela. Une honetan, 3 gauza aldi berean gertatzen ari dira. Oholtza nagusiko hitzaldiak, finala bera, tailerrak ere goiko pisuan, baina gainera hori gutxi balitz, tarteka elkarrizketak ere egiten ari gara bertako protagonista askorekin. Eta orain, Izarraizko, Azkoitiko, Iker irakaslea elkarrizketatu berri du, eta hemen txesan diote, eutxi nirekin Iker, berehala ikusentzulekin konektatu behar dugulako. Beraz, zuek segi, Marta eta Mercedes, badakite prest zaudetela, beraz, ez zaitugu gehiago entretenituko. Zuen ostean, orduan bai, ikusiko dugu sailkapen orokorra nola doan. Bien bitartean, segi asko gozatzen eta batez ere zibersegurtasunaz ikasten. Gero arte ekipo! Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone.
pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear Irakasle guztiak ezagutu ditugu honezkero, alegia finalera iritsi diren taldeen irakasleak. Arduradunak ere gure artean izan ditugu, ziberzaintzako zuzendari nagusia Javier Dieguez gure artean izan dugu, berehala izango ditugu hitzaldiak eskaintzen aritu diren beste lagun batzuk, baina orain parte hartzaile bat o partaide bat ezagutu nahiko genuke. Porque obviamente todos los finalistas están ahora en la final, 3 horas ininterrumpidas de final, en los que obviamente pues no les podemos interrumpir porque están totalmente concentrados en sus labores. Hay mucho en juego en esta primera edición sobre ciberseguridad llamado Ciberleia, como decíamos, organizado por el gobierno vasco. Pero una de esas personas que ha estado también participando, Donostitik dator, él es Iker Pedregosa, si no me equivoco. Sí, así es, soy Iker Pedregosa. Bueno, Iker, ¿qué pasó contigo? ¿Nos quedamos ahí a las puertas o qué? Pues mira, te voy a ser sincero, la gente se quedará con lo que está pasando hoy aquí, pero la verdad es que esto tiene un trasfondo más amplio y viene de más atrás. Nosotros nos hemos estado preparando y bueno, no hemos tenido la suerte, por desgracia, de llegar a lo que viene a ser el podio, pero nos hemos quedado a las puertas. La verdad es que los estudiantes de Zubiri y Manteo son bastante buenos en este ámbito y hemos conseguido llegar ahí, a las puertas. Estáis, acabas de decir que los alumnos y las alumnas de Zubiri y Manteo de Donosti sois buenos en esto, acabas de decir. Así es, no he dicho alumnas, perdóname, porque no había en mi clase, ¿vale? No es el caso. Vale, entonces, vamos a ver. Pero sí, por lo menos, estáis concienciados y concienciadas en el sentido de la ciberseguridad, de toda la importancia que tiene y demás. Así es, por supuesto. Yo creo que ha quedado más que claro, ¿no?, en las presentaciones que ha hecho tanto las empresas como S2 Grupo y tal, de que esto va en alza, de que hay un montón de oferta de trabajo y a por ello vamos.
¿Qué tal ha ido la experiencia? Aún así, quedándonos a puertas de llegar a la final que hoy se está disputando aquí en directo, ¿qué tal ha sido la experiencia? Que eso cuenta, sobre todo, más que ganar cualquier otro premio. La verdad es que sí, ha sido magnífica porque eran grupos de 3 y éramos colos de clase y la verdad es que pues eso, ha sido muy buena la experiencia porque a pesar de no ganar, pues lo hemos intentado lo que hemos podido y nos quedamos más que nada con la participación, con el trabajo en grupo y el conocimiento técnico que también hemos podido llegar a tener y yo creo que nos ha motivado y nos está motivando a seguir cada día estudiando porque este es un mundo que no para y hay que formarse día por día y estas cosas motivan mucho lo que vienen a ser los estudiantes y los que no son estudiantes también pueden verlo desde fuera y dar paso a que se centren más y darle más visibilidad a la ciberseguridad que es necesaria. Iker, la gente que hoy ha acudido a esta jornada de toda la mañana, además, media jornada enterita aquí en la terminal de Bilbao, tiene opción de acercarse a la zona trasera, digamos, o a los alrededores de las mesas de los finalistas. Podemos ver, y volvemos a repetir, si alguien acaba de conectar, que estamos hablando bajito porque estamos escuchando a Marta y Mercedes también. Ahora mismo estamos continuamente con charlas, talleres en el piso de arriba, la misma final que se está disputando a nuestras espaldas ahora mismo. Y quien se acerca a esa misma final puede ver las pantallas de los ordenadores porque están visibles de los participantes. Puede haber mucha gente concienciada y también a la que le concienciada en la ciberseguridad, pero también gente público general que no tiene muchos conocimientos sobre la ciberseguridad, pues esa última gente puede que se acerque a las pantallas de los finalistas, Iker, y no entienda nada. Tú por lo menos eres capaz un poquito de entender todo ese baile de códigos, ¿no? Sí, no, un poquito no, hemos quedado a las puertas, nosotros entendemos. Lo que pasa es que, sí, la gente de fuera, pues sí, yo creo que a la importancia que merece. Pero bueno, es lo que hay, no se puede saber de todo en esta vida y yo, pues cuando le cuento, por ejemplo, a mi familia, sobre todo a mis abuelos, lo que estudio o a lo que me dedico, pues se creen que monto ordenadores. Pero bueno, es lo que hay, quiero decir, nosotros somos héroes sin capa. Iker, ¿te parecen prácticas este tipo de competiciones, este tipo de ejercicios? ¿Te parecen prácticas interesantes el mundo del CTF para la práctica diaria y real de las empresas y de nuestras vidas? Por supuesto, los CTF o Capture the Flag los llevo yo haciendo ya varios años y es como el entrenamiento de un futbolista. Quiero decir, cualquier persona que se dedica a esto tiene que estar constantemente aprendiendo y el CTF es una manera muy buena porque son casos prácticos reales en los que pueden simular, pues eso, el ataque a una empresa, por ejemplo, o cualquier otra cosa. Que es lo que estamos viviendo, lo que están viviendo hoy aquí los 15 finalistas, los 5 grupos que han llegado hoy aquí a la final. Y aunque todos, obviamente, los 280 participantes no han podido llegar a la final, a esa final de esta primera edición del Ciberleia, como ha sido el caso de Iker, no dejan de ser para nosotros, como él mismo ha dicho, unos héroes sin capa, que por cierto, a los que os necesitamos mucho, ¿eh? Así que, ekin gogo Iker, eta batez ere zorionak egindakoaitik, eta eskerrik asko gaur gure artean izateagaitik. Así es, eskerrik asko zuri, eta bueno, espero dugu hau izatea lehenengoa, edizioa, eta egotea beste pilo bat, eta bueno, eskerrik asko honengatik. Hala izan daitela, Iker, eskerrik asko. Eskerrik asko, eta jarraitu behar dugu, tartean laster gure artean izan behar dugulako ere, pertsona oso importante bat eta guzti honen atzean zer esan eta zeregin handia duena. Laster arte.
Egunon berriro guztioi, egunon edo eguerdion esateko moduan gara dagoeneko, 12:21 minutu diren honetan, guk solasaldiekin jarraitu behar dugu, Hitzaldiak oholtza nagusian, finala gure atzean, tailerrak ere, zibersegurtasunarekin eta wifiarekin eta antzekoekin lotutakoak goiko pisuan ere une honetan, eta laugarren zutabe bat ere irekita dugu zuzenean eta etengabe ikusten ari zareten moduan. Bada, oholtzatik jeitsi berri den Oier Albizuri dugu gure artean, bera Puntueus Fundazioko presidentea da, Oier? Presidentia ez, proiektu arduraduna. Proiektu arduraduna. Horre, zure lankia bilen galoi ederra jarri dizut, Bueno, iretxeko zara horretara ere. Parkatu, Oier. Eta ezer baino lehen, eskerrik asko gure artean izateagaitik, Eskerrik asko. Bueno, ezer baino lehen, konta iguzu, nik uste dut Puntueus domeinua, nin nabilen saltza guztietan mentzat, Puntueus daukago. Baina, zer da Puntueus domeinua bera eta fundazioa, askoz arago doa eta. Bai, pixkat labur esan da, Puntueus da, Puntueus domeinua kudeatu eta zaintzen da ben erakundea gara. Gu gara fundazio bat, orduan irabazi asmorik gabeko fundazio bat, eta guk itzen duguna da Puntueus domeinua kudeatzen dugu, eta gero domeinu horren zaintza be bai eramaten dugu. Fundazioan dauz patronatu bat, eta patronatuan kide ezberdina dauz, eta gaur-gaurkoz lehendakaritza daka Iñaki Gorizelaia UPV edo EHUn izenia. Orduan, labur esan da hori, Puntueus domeinua da, Puntueusen tresna bat. Eta da, domeinuak ordezkatzen dau interneten euskara eta euskal kultura, baina hori bez, diferentzia hori erakundea eta tresnan artean garrantzitsua da ditxia bai. Esan daiteke giteranoan galdera inozo egia dela, baina zein harreman du Puntueusek zibersegurtasunarekin? Azkenean, domeinu bat bai da ingurune digitaleko tresna bat, eta ingurune digitalian gauzen egian, ohikoa da, edo oso zaila da eguneko egunean segurtasun hori bermatzia. Bermatu hitza potolua da, eguneko egunean guk ezin dugu bermatu erasorik ez dela gertatzen, baina bai aldugula bermatu da gure lana hori prebenitu edo pixkat horren gainean lan itxeko. Eta zibersegurtasuna, azkenean guk hiru planotan itzen dugu lan, badala lehenengo prebentzioan tresna ezberdina ditugu, beba itzen dugu lan behin erasoa gertatu danean neurriak hartzen ditugu horretarako, eta gero dakagu sistema bat, pixkatek kuidatzen da bena, eraso horiek ez gertatzea edo eraso horren jarraipena eta neurri horien esku hartze hori. Orduan azkenean zibersegurtasuna ezinbestekoa da, azken aldian bebai erasoen kudeaketa honek garrantzia handiagoa dakalako, eta geroz eta ingurune digitalian geroz eta gehiago gauzelako bebai. Horren inguruan hitz egin diguzu pixkatxoat, ni hemen elkarrizketekin aritu naiz, konexioak egiten, streaming bikoitza egiten ari garela gaur zuzenean Bilboko La Terminal areto handi honetatik, eta beraz ez dut aukerarik izan zu entzuteko, ikusentzulek ziurrenik jarraitu dute, baina horren inguruan hitz egin diguzu akaso, ala zerren inguruan aritu zara gaur? Pixkat bi ataleta manatu aurkezpena, lehenengo hitz egin dugu DNS abizukazuen inguruan, dala domeinu sistema jasotzen daben erasoen inguruan, azkenean gu gizakia ez da gai interneteko IP helbidea buruz gogorarazteko, orduan DNS sistemak itzen dau IP helbide horiek izenak bilakatzen ditu. Orduan zu gogoratzen zara adibidez osakietza.eus domeinua ataz, eta DNS sistemak ordezkatzen dau izen hori atzian dauen zenbakien gaitxik. Eta nik hitz egin dut hasiera baten horren aurrian dauzen erasoen inguruan, eta gero .eusek zer itzen dau eraso horiek prebenitu eta kudeatu eta neurriak hartzeko. Eta gero bukatu dut pixka ditza egiten kaixomundua.eus proiektuan inguruan, horren inguruan galdetu barri zilik horregaitxik. Dala webguneen garapen lehiaketa bada. Eta guk .eusen eskaintzen diegu ikaslei, DBH batxiller eta lanbide heziketako ikaslei baliabide guztiak, ostatatzea, domeinua eta baliabide guztiak, webgune bat zerotikan sortzeko. Eta segaitxik sortu zen proiektua, azkenean gu kontura guinean gaztiak eta ni barnez, gu garela natibo digitalak, baina gu ez dakigu teknologia sortzen, gara kontsumorako teknologia dakagu. Kontsumitzaile gara kasu, ez? Eta orduan, helburua da, pixkat kontsumitzaile digitalizatetik sortzaile digitalizatera pasatzea. Eta horretxikan sortu genuen webgunen garapen lehiaketa bat, baliabide guztiak eskaintzeko ikaslei, bentsat, DBH eta batxilleretik jakin dezaten webgune bat zelan sortzen den. Webgune bat zer dan, zertarako balio daben, zelan sortzen den, eta heltzen dira karrera edo beste lanpostu batera, jakin da, nik webgune bat dakititzen, eta sortzen da holan eta holan. Eta orduan pixkat horren inguruan hitz egin dobe bai, badalako garrantzitsua, gaztien egon kontzientziazio hori sustatzia sortzaile digitalizatetik, baina ez edozein modutan, sortzaile digitalizatea modu seguru baten be bai. Eta horren inguruan pixka bukatu eta aurkezpena lehen.
Eskerrik asko, Zuri. gaur bertara etortzaitik, zer Bai. iruditzen zaizuk gaur hemen antolatutako izateko lehenengo montaje aldian guzti hau? nagoela hemen, eta pasada bat instalazio, gainera ez, lekua badakatoke bat informala, formala, eta oso gustora. Uztarketa hori, ondo Jokin Bildarratz jasota. hezkuntza sailburuak ere esan du bere hasierako hitzartean, egon ezta, gara goizeko entzuten, 9 terdietan esan du, ezta, leku baten berezia gaudela, ezta, industriala da, baina erabat azpiegitura teknologikoak dituena, balio anitzeko esparru handia da, eta hori ere bada zibersegurtasuna, eta hori ere bada teknologia, ezta? Teknologia denean dagoela, baita leku industrialetan ere. Bai. Hori da. Eskerrik asko. Zuri, Oier gaur gure hartan izataitik ziberleia, ekitaldi potolo eta hundi honen lehenengo edizio historiko honetan, lehenengo apeti historikoak. Eta espero dugu jarraitzea. Eta espero dugu hala izatea. Denon horrelako zibersegurtasunean, denok ardura handia dugulako. Zibersegurtasunan bai, baina baita .eus domeinua izatean ere bai. Dura gabe, gure atari digitalak ere euskalduna behar duelako izan, eta munduari erakusteko modu bat delako gu euskaldunak garela, eta .eus domeinua dugula, bestelako bizkarrik eman gabe, baina bakoitzak berea. Bestei eskerrik asko. Oier Albizuri gaur gure artean izataitik, .eus fundazioko proiektu arduraduna. Eskerrik asko, Oier.
elkarrizketa txokoa albo batera utzi eta berriro finalaren bihotzean sartu gara. Eta finaleko bihotz hori ez litzateke izango ikusten ari zareten guzti hori, eta alegia ziberleia finala lehenengoz antolatzen aritzea, ez litzateke posible izango ondoan daukadan lagunai gabe. Xabat Zabala da bera. Xabat, egunon. Egunon, bai. Uni Eibar Ermuako irakaslea zara zu, baina hortxe ari zara hanka bat bertan eta beste hanka bat, non, teknalean edo non? Teknikan. Teknikan, parkatu. Hori da, teknikan, bai. Teknika arduratzen da hein batean azpiegitura tekniko ez, baita Eusko Jaurlaritzaren hornitzaile izateaz, eta jardunaldi erdian batzutan Uni Eibar Ermuan irakasle, Hori da, bai. eta beste batzutan teknikan, eta hau antolatu duzu, niri txoritxo batek esan dit, hau antolatu duzula tiempo rekord batean, no? Xabat. Bai, egia esan, bazen proiektu bat hasita geneukana eta beste epe batzuk zituena, baina hau etorri denean, abiadura sartu behar izan diogu, eta bai, egia esan aitortu behar da, denbora gainera etorri zaigula, baina bueno, txukun atera da azkenean. Oso txukun atera da, bistakoa da gainera, hauek argitxo hauek eta montaje guzti hau ere zurea da, ezta, Xabat? Bueno, horre beste kide batzuen parte hartzen onda baita, eta ideiak ere bai, eta askotan animatzen gara, eta halako baten gauza batzuk bai garatu ditugu. Honen bihotzean dagoen programa berez ez da gurea, guk Alemaniako batzoi hartu diegu software librea da, eta hori baliatuz ekarri du gurera, baina gauza desente aldatu dizkiogu gurera ekartzeko, eta lagun batzu esan zuten argibidez, igual ikusteko, eta ikusgarria izango zela, eta bai, hor nakardu. Software libre bat beraz hartu duzu, Alemaniako software libre bat, baina zuek ere moldatu dituzuena gaur, ez bakarrik gaur, baizik eta txapelketa osoa egin izateko, ezta? Bai, hori da, guk software hau oso erabilia da, beraiek txapelketa nahiko potente bat egiten dut eta ondo probatuta daukate, baina guk beste behar izan batzu genituen, orduan bai aldaketak egin behar izan dizkiogu, eta gauza desente ikutu behar izan ditugu. Bihotza potentea zen ona zen, baina gainetik jantzi behar izan dugu, eta hori da software libra daukan apur bat, usten dizula zure erabiltzen, eta gure ideia da, guk hau garatzen dugunean, apur bat, ekarpen hori ere, software libraren mundura, gure ekarpen hori, norbaitek gure erara erabili nahi badu, aukera izatea hori erabiltzea baita. Eta gaur, hementxe zuzenean, ondo erantzuten aldabil? Bai, egunean, egon dira hor sustoren bat egon da, baina konprobatu dugunean ikusi dugu ez, sistema ez zela faiatzen ari, eta pozik gaude, zentzu horretan pozik gaude. Zu hasieran esan dugu moduan, zu irakasle ere bazara. Irakasle moduan, honek badu garrantzirik biharko egunean euskal jendartera, gizarteera, orokorrean irteten diren ikasle hauentzako, finalera iritsi diren ikasle hauentzako? Zalantza gabe. Nik uste dut hemen mundua oso exigentea da, eta alorra askotan landu behar den kontua da, baina jolas moduan asko lantzen de kontua da, eta hori irakaskuntzan ere gu txertatu behar dugu, txertatzen dugu gaur egun ere, baina formatu honetan ere txertatzeko asmoa daukagu, eta hori da proiektu honen xedea, eta zentzu horretan, hau bukatzen dugunan ikastetxeei aukera emango diegu, beraiekan erabilia izateko, eta ikasleek aterako duten jokoa hori da, ez? Jolastuz ere ikasteaz asko du hortik ere. Bai, gaur hemen ari garena ikusten, naiz eta asko kakaso lehiakideen pantailak ikusita, ez duten kodez betetako pantailak direlako, egiten ari garena, capture the flag edo bandera hartu ezta, sistema horretan mundu mailako ariketa batean oinarritu duzue txapelketa hau, hau da, lehen ere hasieran holtza nagusitik nire lankiden ere arekin batera esan dut, eta ez dut uste errealitatetik urrun ibili naizenik. ZTF ariketa hori mundu mailan enpresek erabiltzen duten ariketa bat da, nolabait esaterren, zibersegurtasunean indartzeko eta enpresetako lankideak horretan trebatzeko, ezta?
Bai, hori zibersegurtasunaren munduan, hau azkenean da norbere burua entrenatzeko modu bakarretakoa edo bentsa nagusia hau da. Eta Googleen bageneukan plataforma bat teknikan zibersegurtasuna eraso moduan erasotzeko edo eraso gaitasuna probatzen zituen plataforma bat, eta aurtengo pausoa izan da hau, eraso eta bai defentsa egin behar duten egoera batean jarri, ze hori bai da mundu errealdetik oso hurbil dagoen egoera bat. Eta kasu honetan, kuriosoa da, askotan ez dakigulako nork hackeatu gaituen, nork erasutu dituen gure sistema informatikoak, baina kasu honetan, bai, badakigu, hementxe ari direlako 5 talde finalistak elkarren artean elkar erasotzen, ezta? Bai, itxuraz gainera gaur jakindunik aurretik ere bazeukatela pika apurra, zailkapen fasean, nor aurretik geratu, nor atzetik, bazeukaten elkarren referentzia, ez ziren elkar ezagutzen gaurdaino, bakarren batzuk igual baina berez ezin ezaguten, eta gaur aurpegia jarri diote besteari, eta esan dute, horiek dira gure ustez ibiliko direnako bekien, eta polita izaten ari da zentzu horretan ere bai. Ikusiko dugu, une oro ikusten ari gara sailkapen orokorra, baina laster, ordu bat hogei gutxietarako bidean gaude, Xabat, eta laster minutu gutxi barru, ordu batean, puntu-puntuan, automatikoki euren ordenagailuak itzali egingo dira, harik eta bertan bera utzi beharko dute, amaitu egin beharko dute alegie, eta orduan ikusiko dugu, norden txapelduna, zure favoritoagaitik ez dizut galdetuko Xabat, baina bai galdetuko dizut, ea nola ikusi dituzun eurek zuk uste zenuena bezain trebe, ala hankamotz ari dira geratzen urduritasunen gaitik akaso, nola ikuste dituzu ikasleak orokorrean? Oroar oso ondo ikusten ari gara. Hor ariketa asko jarri ditugu eta bada asko jarri ditugu, baina ibili dira hor 3 ariketari ondo eman diote, oso ondo eman diote, eta orokorrean oso ondo alde horretatik ere pozik gaude, eta erronka bat zen, ze inoiz ez dugu egin, beraiek ere ez dute inoiz egin, beraiek ere esaten ziguten guk ez dakigu hau egiten, baina oso ondo erantzun dute. Jende oso prestua dago eta ikusten da zergatik heldu diren finalera. Gainera, lehenengo aldia zen hau egiten zutena teknikan, sistema bera denei berdina ezarri diezuelako, zerbitzari berdina, baina utxuneekin. Eta zuek ere horretan, pixkat, itxuan joan zareten, lehenengo aldi honetan, tira, utxune edo aulezi hauek jarriko ditugu euren sistemetan, ea igartzen duten, asmatzen duten zein den utxune hori, edo irekita dagoen, erasoi irekita dagoen nolabait esaterren utxune hori, eta tira, zuek ere beraz, antolakuntzaren partetik, eurek ondo ari dira, baina zuek ere ondo aritu zarete guzti horren prestakuntzan. Ez dizu, meriturik enduko Xabat? Ez, egia da, guk hor ariketa potoloa geneukala ez errazek eta ez zailegi jartzen, ze da ariketa espres bat, ariketa hauek normalan luzeago plantatzen diren kontuak esaten dira, egunetako kontuak esaten dira, eta hiru ordutan hor sartzea, beldurra geneukan, ea helduko ziren, ezin helduko, azkarrek heldu ere, errazegi jartzea ere zen kontua, eta hor bai ibili gara beldurrez, baina azkenerako ondo atera da, eta uste dut bai asmatu dugula bai. Zorionak dagokizuenaren partetik, eta bereziki Xabat Zabala zuri ere eskerrik asko bihotzez egin duzun guztiagaitik eta zure implikazioagaitik, bibazu. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko lagunok, esan dagoa, Xabat Zabala agurtu berri, berehala minutu gutxi falta dira, eguerdiko ordu batean sari banaketari ekin behar diogulako, ordu batxe jakingo dugu, nork erasotu duen nor gehiago, nork babestu duen bere zerbitzaria gehiago, eta finean, nor izango den Ziberleia 2024, zibersegurtasunaren lehenengo lehiaketa honetako txapeldun nagusia. Bien bitartean, holtza nagusian ere, hitz eta pitz asko ikasten ari gara zibersegurtasunaz. Laster arte!
reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now.
Tira, amaitzen ari gara, egun historiko honetan, lehen biziko santolatzen ari garelako Eusko Jaurlaritzatik, ziberleiaren txapelketa erraldoi honen lehenengo izioa, non zibersegurtasuna den nagusi, eta hitzaren zentzurik onenean eta kariñosoenean, guk aurremen egoten errudunetariko bat, Ricard Lamadrid da, bera da Eusko Jaurlaritzako teknologia eta ikasketa aurreratuen zuzendaria. Ricard, egunon. Egunon, Jon. Zelan doaz kontuak, batetik bestera ikusten ari gara, hau modu paraleloan ez, lau ere diferentetan, oholtzan hitzaldiak, finala bera elkarrizketak, tagierrak, zu ere bilerak egiten, zelan zabiltza? Bai, bueno, egi esan, egunez oratutekoa izinde, baina azken finean emaitzak agintan dago, eta ikusten dut, bai, aipatu dituzun lau saio paralelo horietan, emaitzak oso aberatsak izaten ari direzela, eta hori izan helburu, ez? Azken betean, zibersegurtasuna txaki, beste gauza desberdinak lantzea, eta, bueno, ikusten duzu jente zelan dagoen guztiz engantzauta, seinale ona. Gainera, leku kuriosoan gaude, Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak ere hasieran esan du, ezta? Hau leku industriala da, historikoa, baina aldi berean azpiegitura eta teknologiaz hornituta dagoena, ezta? Eta gainera, nortzuk eta lanbide heziketako ikasleak protagonista. Importantea da uztarketa guzti hori, ezta? Bai, hori Jokin berape sailburuak aipatu dago, ez? Azken finean lanbide heziketa badoko kutsu hori, ez? Nolabait, atxinera edo iraganera begira gauzela, baina beti ere eguneko rokotasunera edo etorkizunera begira aldi berean. Eta, badaukagu nolabait errealitatera egokitzeko gaitasuna, ez? Beste skills horre epatuten da, eta gure kasuen hori ezingo zen skillsetako bat, ez? Urtean, egunean, egoerari egokituteko gaitasune deko gule. Eta hor erakutsi duzu, ez da, gaztelania esaten da modan, recoger el guante, administrazio publikoa gure Euskal Erakundek horretan zibersegurtasunean ere ardura handia duzuela, lanbide heziketekin eskutik helduta importantea, eta gaur izaten ari da guzti horren islada. Ez da, eta zuzenean gure gaurko streaming bikoitz hori jarraitzen ari diren guztiak. Beraz, Ricardo Lamadrid jauna, eskerrik asko gaur gure hartan egotetik. Eta ez joan urruti, laster berarekin joan bardugulako holtzara, minutu gutxi barru. 5 minutu barru, hain zuzen, ordu batean, beraien finalisten ordenadoreak itzali egingo direlako, eta orduan txebai sari banaketari ekin behar digulako. Eta hor, Ricard, zure laguntza behar dugu sari banaketari ekiteko, Venga, aurrera. Gero arte lagunok. Agur.
diogulako, beraz, hurbildu guztiak, handik zutunik zaudetenak ere, gerturatu, berotasuna beharko du orain, sari banaketari hasiera emateko, Nerea. Bai. Bueno, 3 orduz egon dira hor, jotake, burmuinetik sua aterako zitzaielakoa nago, zeren, bueno, 3 orduz horrela tentsiopean egoteak badauka bere kontua. Badu bere dudabarik bere zailtasuna, eta egiari zor, nik bertan ibili naiz, badakizu, konexioak ere egin ditugula tarteka, eta uste baino lasaiago ikusi ditut orokorrean, Bai, nik ere hori iruditu zait. Bai, lasai ibili dira, gustora ibili dira, eta oso ondo antolatuta, horri xili-xilik ikusi ditut, baina bakoitzak ondotxo jakindu zein den bere lekua, elkarren artean komunikazioa ere ez da falta izan, beraz, tira, oso ondo, baina orain bai, behar duguna da, irakasleen partetik... Urbildu badia, pixkanaka, holtza honetara, sari banaketarekin ekingo digulako. Hori da, urreratu mesedez parte hartzaile guztiak ona ingurura, ez dakite teknikako lagunen batek ekar ditzakeen gurera parte hartzaileak, finalistak, noski, ona ez badatoz behintzat, Guk eramango ditugu sariak. Hore da, sariak guretzako izan daitezke. Zer nolako sariak dauzkagun gainera eurentzat. Beraz, hortxe ikusten ari gara, zuzeneko irudiak dira pantailetan etxetik, lantokitik, edo munduko edo zein bazterretik, egun historiko hau ikusten ari zareten hori. Baina sari banaketari ekiteko parte hartzaile guztiak holtzaren alboan behar ditugu. Datozela mesedez, Ibai, deitu mesedez, gerturatu mundu guztia, ikusleak ere, bertaratu zareten guztiak ere eskertuko genuke holtza nagusira gerturatzea, eta hortxe, eurentzako, guztientzako, txaloak, bidazua! Bueno, orain bai, ari dira pixkanaka holtza ondora gure finalistak iristen, eta sari banaketari ekiteko Nerea, ez dakit, zuetani super jatorra gara eta super dotore etorri gara, gaur egunak merezi zuelako. Bai. Baina ez dakit gu garen aproposegiak sari banaketa bat, sariak emateko. Hori ez da gurea izan. Nik buruan badaukat norbait, eta pentsatzen dut zuk ere, pertsona hori bera daukazula buruan, beraz, gonbidatu mesedez. Deituko dugu, badatorrela mesedez sari banaketari ekiteko eta txalo artean agurtu dezagun Ricardo Lamadrid, Eusko Jaurlaritzako teknologiaren eta ikaskuntza aurreratuaren zuzendaria. Eskerrik asko, Ricard gure artean egoteagaitik. Gero, ez joan urruti, sariak banatu behar ditugulako, baina zurekin ere hitz egin nahiko genuke amaieran. Tira, orain bai, gure artean dugu Ricardo Lamadrid zuzendaria, eta sari banaketari ekingo diogu. Ricard, ondo ikusten baduzu, sari banaketak egiten diren moduan egingo du. Alegia, atzeko saurrera, hasiko gara. Ados Nerea? Ados. Bai? Bueno, hortxe ikusten ari gara zuen pantailetan, 162 punturekin, txalo saparrada batekin agurtu dezagun Freewall taldea 162 punturekin. Bueno, hortxe, Andramari ikastetxeko ikasleak, 5. postuan, 162 punturekin, eta Ricard Lamadrid gure zuzendariak emandako oparitxoarekin. Ekipo, zorionak zuei eta zorionak Itxaso Perez zuen irakasleari ere, haupa galdako eta eskerrik asko zorionak finalera irista daiteke. Txalo bat erentzat. Eskerrik asko. Ez joan urruti. Eta guazen, 4. saridunarekin. 4. postuan podiumetik pausotxo bakarrera geratu da, 208 punturekin lan txukuna egin da hala ere, Baku taldea, txalo bat eurentzat!
zuk eukine ikastetxen izenak jakiteko nor da talde bakoitza. Badeko suertik? Bueno, bardin. Bueno, hortxe, Izarraitz Azkoitiko taldeko 3 lagunak, zorionak, eta Irribarre hori ikusi nahi dugu guk ere, Horixe, etxalo zuentzat. Zorionak. Eta, orain bai, itxaron hemen, mesedez, amaieran argazkitxo bat aterako dugulako, finalista guztiekin batera. Eta irabazleak, Jon. Bagoaz, podiumean sartu behar gara, nerea. Hau ere egingo dugu horrela, 3. atzeko zaurrera egingo dugu? En plan profesional? Venga, txapelketetan egiten den moduan. Bueno, bagoaz, 3. postuarekin, Ziberleia 2024, zibersegurtasunaren inguruko lehenengo lehiaketa honetako. Txapelketan 3. postuan, 217 punturekin, Templeos VB taldea txalora bat eurentzat. Bueno, hortxe ditugu gure kideak, eta adi, Eusko Jaurlaritzako teknologiaren eta ikuaskuntza aurreratuaren zuzendariak, La Madrid jaunak, ontxe bertan eman dielako bakoitzari, azken teknologiako punta-puntako smartwatch, holan esaten da, smartwatch, bana, Txalo horat eurentzako, zorionak! Eta ez dakite hitzen bat edo esan nahi duzuen, agian zuen irakasleari dedikatu edo zer dakit nik? Claro. Bueno, ez duzu ezertan hitz egin behar, besterik gabe zorionak. Gracias por todo, ha estado muy divertido todo este proceso, aunque hemos quedado terceros, ha estado guay. Oso. Está claro cada uno a lo que ha venido, ¿eh? ¿Para qué vamos a meter en compromisos que no convienen? Bueno, 2. postuan, 233 punturekin, Ziberleia 2024 txapelketa zoragarri honetako txapeldun ordeak dira eurek beraz txalobro batekin agurtu ditzagun, eta bakoitzarekin azken generazioko telefono bat emango diegu, Patrikako sakeleko telefono mugikor bat. Bada, eurek dira, pantailetan ikusten ari gara, Tortuga Guar taldea, txalora torentzak! Hortxe, txapeldun ordeak, bakoitzak, Rikard, ez dakit esan dugu azken generazioko mugikorrak dira, ez dakit publizitatea egin daiteken, apagar el streaming, que viene iPhone bana oparituko diegu, ez oparitu diegu dagoeneko, Txaloro bat eurentzat, merezi dute. Eta gainera, ez hori bakarrik, S2 Group taldeko ordezkari bat ere badugulako gurean, liburu sorta bana oparituko zaielako ere, 2. izateagaitik, zorionak! Mikrofonoa ez pasatuko, agian lotxatuko direlako, baina... Ez ditut ikusten hitz egiteko oso gogotsu, liburu artean eta telefonoarekin nahikoa dute, eta... Bueno, txapeldunei bai, txapeldunei galderatzen emat zerbait, hori seguru. Behartuta. Tira, orain bai, Surface bana irabaziko dute, badakizue zelako kontuek diren Surface horrek, badakizu, ez da horrelako tablet ordenagailuak eta, zer kontatu behar dizue guzuei, ba. Tira, Surface bana oparituko diegu, zibersegurtasunaren txapelketa honetan, lehenengo txapelketa historiko honetan, Eusko Jaurlaritzaren bitartez antolatutako jardunaldi anitz eta zoragarri honetako lehenengo txapeldun nagusiak. Txalobro batekin agurtu ditzagun 329 puntu eskuratu baititu, Cookie Monster taldeak, zorionak!
hortxe, Eta hori bakarrik ez, opari gehiago ingura izkizuegun, S2 grupoko beste saritxo bat ere badugulako, zibersegurtasunean formakuntza bana emango zaielako txapeldunei. Beraz, eskerrik asko S2 grupari bebai. Eta hori gutxi ez, eta tablet portatil edo ondo hitz egin da, Surface horrek txukun gordetzeko, funda bana, zorro bana oparituko die, Sarenet taldekoek, txalo bero bat. Eta eskerrik asko Sarenet taldeari ere, gure txapeldunei, hain beharrezkoa den sari opari hori emategaitik. Eskerrik asko. Tira, Nerea, zuk mikrofono eman diozu, ezta? Nik eman diet mikrofonoa, baina... marroia, patata calientea pasatu diozu norbait, ezta? No sé si queréis... Sí, ningún problema. También sabemos en castellano, tranquilo. Aurrera. Pues nada, muchas gracias a todos. Ha sido una competición bastante dura y, bueno, en algunos momentos se nos ha juntado con los exámenes y con trabajos también. Entonces, pues ha sido un poco duro organizarnos un poco en el tiempo, pero bueno, se ha hecho lo que se ha podido y sí hemos conseguido llegar hasta el final. Muchas gracias a todos y a todos los que nos habéis proporcionado todos los regalos. Gracias a todos. Ba, eskerrik asko eta zorionak zuei. Bueno, si os parece, vamos a sacar una foto de grupo, teniendo aquí a Ricardo Lamadrid, Nerea Zuta biok igual zer, apartatuko gara. Argazkitxo bat aterako, ¿por qué no hacemos dos filas edo zer? Egingo ditugu hilara bi? Venga, jarri lasai asko. Hori da. Eta... Opariak ondo erakutsi. Hori. Bueno, ba, orain bai, Hortxe ikusten ari zarete Ziberleia lehenengo zantolatu den zibersegurtasunaren inguruko txapelketa honetako benetako protagonistak. Zorionak guztioi! Zorionak, talde. Eta ez joan, ya sé que lo vuestro no son los focos, pero a veces, oye, hay que aguantar un poco, Rika, retorri hona mesedez. Hemen kuadrilla majo hau daukagula, nik zure hitzen batzuk ere eskertuko nituzke. Badakidalako gainera, zu honen atzean bai, egon bai, baina honen atzean, jente asko ere badagoela, ez da, Rikar, zurekin batera. Bai, holanda Jon, bai. Bueno, zorionak, dan hori, azken baten guretzako lanbide heziketarako danok sarie irabazle, eta baita aurretik parte hartu duzuen ikasleak, ikasle hori ere zorionak. Zure galderara joan baino lehen, hau bebai gureko nauke zorion dutea bebai irakaslegoa, ze, bueno, guzti hau eitea zinezko izango zen, irakaslego atxetik egon barik, eta badakit irakaslego egon da atxean, aste santuak izan dira tarteko, jaiegunak izan dira tarteko, zubiak tarteko, eta badakit hor irakaslegoak, bueno, azken finean, euren referentea dala, orduen eureri ere zorionak. Da gero, Karo, nik hau ez dut neuko antolatu, nik nolabait ideia edo jarri genuen martxan, baina nik ez batera beste lantaldetxo bat egon da lanean, lantaldetxo hori emetit dago, a ber, eskapa goin diri usteot. Ez, bat uste dut emetik, Bai, Eli, etorri hona. Ibai non zauz, Ibai Peña, a ber, Ibai... Handi dabil. Eta Xabi Ezpeleta. Andatoz, Rikar, andatoz. A ber, etorri hona holtzara, mesedez. Torri, gora. Bueno. Gora. Improvisazio totala, Baina merezi dute. Bueno, horra. Erdire. Bueno, azken finean badakizue beti edozin espetakulotan atzean egiten da lana ez dela ikusten, kasu honetan bai, eta horregaitik nahi nuen ona holtzara igon arazi, ze, bueno, azken finean eurek ibili dela zoroan pare, guztia hau antolatuten, ona etorten, bertako teknikariekaz, Manu bebai, emeko
arduradun hemetik ibiliko da, beraren laguntzaz, pues, lortu dugu gaur hemen ikusten duzuen guztia montatzea. Pantaiak, imagenak, videomapping, Jon eta nire hemen egotea, azken finean, eure parik ezin izango zan posible hau egitea. Orduan, eurentzako bebai zorionak eta eskerrik asko. Rikard, ez dakit hau lehenengoa da, baina baten batek hortik eta elkarrizketak egiten ibili garenean, baten batek esan du, lehenengoa bai, baina ez daitela azkena izan. Kompromisoan jarri behar zaitut. Bai, ez kompromiso hartute dau. Hau, aurten, nahiko esprinean egindako txapelketa bat izan da, eurek lekuko, baina, arrakasta bertan ikusi daiteke, 280 pertsona ikasle baino gehiago parte hartzen, eta, gero 15 finalista hauek, eta, emaitzak hor daude, eta noski urrungo ikasturtean, txapelketa mantenduko da, alinago, azkarrago hasiko gara apurbete ikastetxeekin da kontaktuak hartzean, bestela badakite ikastetxeape, holan iten dabe menorrean, baina holan izan da, bai. Orduen ikasleak eureke apurbete, behar badak garaia hau, ez da guztiz ona izan, badakizunez, bigarren mailako ikasleak euren praktikaldian daudelako, orduen gauza guztioi kontutan izango ditugu, parte hartzea haunditzeko asmotan, eta behar bada, la terminal espazio txiki, gelituko zaigu, eta hola bada, pues... Hartuko du, Guggenheim, sale, behar dana. Bilbo osoa. Oso ondo. Ricardo La Madrid, eskerrik asko gaur guzti hau antolatzaitik, ideia hau izataitik, eta zibersegurtasunean ardura hori, zerbaitik ez joko batera ekartzaitik. Eskerrik asko, txalo gure izan daitela zurentzat. Eskerrik asko. Eta Nerea, gu bagoaz, ez dakit zer iruditu zaizun, gaur hemen ikusi duen guztia, baina hemen daudenak agurtzeaz gain, gu ikusten, guri begira, hitzaldiak jarraitzen elkarrizketak eta jarraitzen aritu diren 100 lagunei. Egia da, haiei ere bai eskerrik asko pantaiaren beste aldeetan egoteagatik, eta, kompetizio hau jarraitzen, esan bezala, lehenengoa, final nagusia, eta dagoeneko amaitu da, azkar pasatu da, ez dakit haiek berdina pentsatzen duten. Baina zenbat ikasi dugun. Baina asko ikasi dugu. Beraz, eskerrik asko guztio posible egin duzuen guztioi, baina nola ez, zerbait antolatzen denean, beste aldean ez badago inor, guzti honek ez du zentzurik. Zibersegurtasuna, erakundetatik hasi, hezkuntzatik pasa, eta nola ez, gu denon ardurapean ere badagoelako. Eskerrik asko, Ziberleia 2024 etorri zareten eta jarraitu zuen guztioi. Urrengo urtean gehiago etorriko dalakoan, musu bat, eta laster arte, agur! Eta orain pintxoak eta jatekoak Leioako Ostalaritza Eskolakoen bitartez, Gero arte eta eskerrik asko denoi. Iepale. Moment
zakit. Jo me aparto muy importa. Baina, dinot, elkarrizketa egitea berak, ez? Dinot, ez egotekotan ni horrela. Quiero decir, a mí no me importa. Bai, vale, venga. Irudi aldetik igual ni egotea hor, bueno. Hemendik orduen. Ja, Bien grupo. Sari bat ematen duen badu, quiz beren txapelketatxo bat egin dutelako, eta igual erderaz. Claro. Vale. Pero tú que habéis hecho como un concurso... Baina, hori azkenean, edo denborakin prestatzen genuen pizkat edo, baina, bueno. Sí, sí. Participas en una prueba, sí, el ganador de la prueba sí. Vale. Nos lo explicas primero eso y luego nos explicas eso rápidamente y luego le damos paso a él. Ja. ¿Vale? Tú esperas y tú cuando te da, entras. ¿Vale? Baina, gero gertatzen dira... Ja. Jo, baina, hau izan da tremendo. Gero beraz hartuko da, ¿vale? Niri bintzat iruditu zait. Eso es que hacer esta euskera sin problema. Vale, perfecto. Qué guay. Vale, perfecto. Vale, oso. De hecho, Bueno, gure artean dugu, S2 grupeko Inigo ikusi zaitugu gainera holtzan, txapeldun orde eta txapeldunei saritxo bana ere eman diezulako. Eskerrik asko, zuen ekarpenagaitik. Zuei parte hartze usteagatik. Bueno, contáis duzu, habéis montado ahí un stand porque hoy todo esto ha sido totalmente multidisciplinar en la terminal de Bilbao, en el que hemos tenido también stand de varias empresas que tenéis contacto directo con alumnos que el día de mañana, ¿por qué no?, pueden ser compañeras y compañeros vuestros también, ¿verdad? Esperamos que así sea, sí. Que estamos, digamos, el mercado está muy necesitado de compañeros, sí, y espero que de aquí salgan muy buenos compañeros. Bueno, pues hoy solo no habéis montado un stand, que habéis sido varias las empresas del mundo de la ciberseguridad también, ¿por qué no?, sino que vosotros en vuestro caso, desde S2 Grupo, habéis hecho un concurso también. Correcto, hemos hecho un concurso tipo quiz que ha consistido en, a través de un código QR, darte de alta, digamos, en una aplicación y responder a una serie de preguntas, ¿sí? Y el que más puntuación tenía y el que más rápido lo ha hecho, pues digamos, ha sido el ganador, en este caso, de un flipper, que es un aparatito, un juguetito que les gustan a todos los compañeros o futuros compañeros que tenemos aquí, que es de lo que vamos a hacer entrega ahora. ¿Y qué es un flipper? ¿Es algo así como... ¿Tiene algo que ver con el hackeo? ¿Puede ser? Algo parecido. Vamos a decir que sí, es un aparato que ayuda a hackear, ¿sí? Que tiene múltiples funcionalidades, hay diferentes versiones y demás, pero que incluso ayuda a detectar señales de wifi, señales de mandos, cosas de ese estilo. Yo simplemente pongo como un ejemplo el más fácil de reconocer la gente. Con esto eres capaz de abrir el depósito de carga de un Tesla para donde se enchufa el cargador. Vaya ideas que nos está dando Íñigo de S2 Group. Bueno, pues el ganador de ese concurso, de ese quiz, de ese cuestionario que habéis organizado hoy aquí en este Ciberleia 2024, primera edición de este campeonato sobre ciberseguridad, ese campeón que mencionabas lo tenemos entre nosotros. Ander López, etorriona, aquí le tenemos. Ander, Sorionak, Gracias. Bueno, pues no voy a ser yo el que te dé el flipper, el premio que bien merecido lo tienes, sino que será el propio Íñigo quien te haga entrega de ese flipper que creo, Ander, bueno, ahí está, la foto de rigor. Ander, creo además que bastante más que yo, tú eres buen conocedor de lo que es un flipper, ¿no? Sí, es una buena herramienta educativa para los hackers. Antes nos has dicho fuera de cámara que es un juguetito también, ¿no? Sí, es muy divertido de usar. Bueno, pues Ander, eskerrik asko por venir, eskerrik asko por participar y por supuesto un felicidades enorme, un sorionak enorme, porque gracias a ese S2 Grupo y por participar en ese quiz que nos contaba Íñigo, has ganado ese flipper. Así que qué flipe, ¿no? Sí, muchas gracias a vosotros también. Hoy tenemos suerte y dentro de poco eres compañero. Venga, pues a ver si es así, porque hoy sin duda se han creado muchas sinergias en este Ciberleia 2024 y que en poquitos años sea fruto también de lo que ha pasado hoy aquí. Eskerrik asko Íñigo eta eskerrik asko Ander. Eskerrik asko ikusentzule guztioi, guzti hau jarraitzeagaitik eta bakizue hurrengo urtean, hala, nahi baduzu behintzat berriz bertan elkartuko gela zibersegurtasunaren bueltan. Eskerrik asko eta nahi zuen arte. Agur.